Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon egunak 2 eta 1 ditu, 21 eta gaurko egunean 2 euritanta, 2 kafe eta 2 aurkezle izango ditugu saio honetan. Binaka emango diogu hasiera saioari, bizio ugari aipatuz bildurrak uzen baditugu behintzat, eta biagoari, Bazkalondoko loaldiari aurre egingo diogu. 2 urrekeriarik gabe bidaiak, bitxikeriak, 2 bolinak eta 2 zitza izango ditugu izpide. Biba, gu! Just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us. Just the two of us. Just the two of us. Building them castles in the sky. Just the two of us. You and I. Eta gaurko efemerideak binaka aipatuko ditugu. Lehenengo bizioa zinema. Eta bikotea Julio Medem eta François Truffaut. Gaurko egunez jaio zen Julio Medem Lafont zinema zuzendari donostiarra. 1982an estreinatu zuen bere lehenengo pelikula. Behiak ordutik aurrera sekulako arrakasta lortu du. Mama, El árbol de la sangre, de Lucía y el sexo bezalako pelikulekin. 2003an hautsak arrotu zituen Euskal pilota Larrua harriaren kontra dokumentalarekin. Euskal gatazka ardatz duela 70 elkarrizketatu bildu zituen Medemek. Mi proyecto, mis planes me los han quitado. Civilización o barbarie. Es exactamente el fascismo. Terrorismo de Estado. Fraude, frustración, el odio. ¿Pero en qué país vivimos? ¿Qué es más importante, el derecho individual de la persona o el derecho colectivo de un abstracto pueblo vasco? Ahora niegan la existencia del pueblo. Quizá el terrorismo sea un producto de esas cuestiones sin resolver. Una insatisfacción nacional, el Estado que no pudo ser. El pueblo vasco Medemek hainbat elkarrizketetan aipatu du zinemarekin maitemindu zela Godard eta Truffaut zinemagilei esker, beraz azkeneko honekin osatuko dugu bikotea. François Truffaut gaurko egunez zendu zen, 1984 urtean. Frantziako zinema zuzendari izan zen Nouvelle Vague olatu berria korrontearen sortzaileetakoa. Zalantzarik gabe, Frantziako zinemaren ikurra. Bere filmografiaren zati handi batean, bere haurtzaro eta nerabezaro zailaren eragina suma dezakegu, Andere Bazin zinema kritikariaren babespean, Kaiek du zinema eta Arx bezalako argitalpen espezializatuetan kritikak egiten hasi zen. Horren ondorioz, zinema zuzendaritzarako jauzia planteatu zuen, bide berri bat irikitzeko. Eta zuzendari lanak egitaz gain, gidoilari eta aktore lanetan ere aritu zen. Eta berak idatzi zuen Le Cinéma selon Hitchcock liburu ospetsua. Sous le ciel de Paris s'envole une chanson. Elle est née d'aujourd'hui dans le cœur d'un garçon. Sous le ciel de Paris marchent les amoureux. Goazen bigarren bikotearekin Ursula K. Le Guin eta Irati Jimenez. Gaurko egunez jaio zen Ursula K. Le Guin estatubatuar idazlea, zientzia fikziozko literaturako lanengatik ezaguna. Bere lehen lana 1959an argitaratu zuen, eta bere ibilbide literarioak ia 60 urte iraun zuen. 20 eleberri baino gehiago eta 100 kontakizunetik gora idatzi zituen. Genero guztiak landu zituen, baita poesia, literatur kritika, itzulpenak eta saiakera ere. Eta saiakeraren Euskadi saria Irati Jimenezek jaso du, begiak zabalduko zaizkizue saiakeragatik saritu dute Jimenez. Euskal literatura ardatz duena. Eta hemen doa datu zeharo interesgarria. Euskadi sariak banatzen hasi zirenetik, aurten lehenengoz emakumezkoak dira 7 sarituak. Juhu!
beldurra gorputzian, sentitzen dotena ezatera. Eroso sentitzen naiz, sexy ere bai, zergatik ez. Eroso sentitzen naiz, baina horrek ez dotu eskabiderik emoten. We gotta change the world. I'm afraid things will remain the same. We should be aware of the closer world. Eta guazen urrengo bikotarekin, musikari ospetsuak, Dizzy Gillespie eta Celia Cruz. John Burks Dizzy Gillespiego Karolinan jaio zen 1917ko urriaren 21. Jazz musikari estatu batuarra izan zen, bati bat trompeta jotzailea. Charlie Parkerrekin batera bebop eta jazz modernoaren bultzatzaile nagusietako izan zen. Eta Celia Cruz aldiz kantariko batarra izan zen, 1925ko urriaren 21, hau da gaurko egunez, Habanan jaio zen. Salsa musikaren ordezkari nagusietakoa izan zen 1950ko hamarkadaz geroztik. Habanako klub eta kabaretetan abestu zuen hasieran eta Sonora Matancera taldean ondoren. Goazen dantzatera inigo. Eta txistuaren bitartez osatuko dugu hurrengo bikotea. Gaurko egunez jaio zen Jose Ignacio Ansorena, mirri donostiarre txistularia eta paiazoa. Musikari emankorra da Ansorena. Pasaden denboraldian Euskal Danbulinaren Aroak diskoa argitaratu zuen Jose Rasenperenarekin. Eta gaurko egunez jaio zen Amaia Aroma Lejarreta, bizkaitar txistularia. Euskal Herriko kontzertu batean txistua jo zuen lehen emakumea. Txistu munduan murgildurik zegoenez, Bilboko aste nagusiko kontzertuan parte hartzeko izena ematera baki zuen. Txistulari elkartetik ordea ezezkoa jaso zuen, emakumek ezin zutela kontzertuan parte hartu erantzun zioten. Tirabira baten ondoren baimena lortu zuen eta 59. urteko aste nagusian Bilboko Areatzako kontzertuan parte hartu zuen. Baina beti binak aritzea espergarria da, beraz, eman diezaiogun ongi etorria lehenengo gonbidatuari. Angel Cuerdo izango da eta Afrikara bideiatuko dugu berarekin. Botswanatik mendebaldeko Saharara joango gara, Fatimetu Zenan Saharako gazteri aktibo elkarteko kidearekin hitz egiteko. Eta Fisahara nazioarteko zinema jaialdia zariko gara, baina musika ezin ahaztu eta Maialen Teiabidek jazz mundura eramango baitu. Aizue, bi gara, eta urriak gaur 2 eta 1 ditu, 21, 2 saio bat egiteko. Ostirala da, ongitorri guztioi, bigarren kafera naiz irratian zarete. Zuekin atetik sartzen ari den Angel Cuerdo, atxaldeon! Goiuri Ezeiza Arandia, atxaldeon! Atxaldeon! Eta izketan ari zaizuena, Iñigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 455, garrena du urriak, 21 esan da bezala arratsaldeak 4:14 minutu, eta Angel Cuerdori falta zaizkion kaskoak segituan jarriko dizkigu lasai Angel, ez zaitek kezkatu, oraintxe konponduko dugu hori. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera esan da bezala, naiz irratian zarete.
Espaloian etzan da, jende zinguratuta, dramaren erregeak, izkilariz bizitza, dena ondo doala, ospatzeko beldurra, nire itxaron gelan, ametxekan kazora. Eta egunero bezala maite duten tarteari heldu behar diogu eta dagoeneko ez gara bi, hiru gara Angel Cuerdo hemen dagoelako. Angel Cuerdo, arratsaldeon. Arratsaldeon, eta zenan nire maite duta? Zein da zure maite duta? Berriro bueltan zuekin. Berriro bueltan. Ze, kontatu behar diogu entzulari, duela 2 aste, Angel etortzekoa zen esan genizuen, da azken orduan, gaixorik zebilen, ez zebilen oso sano. Aurreko astean niri ahaztu zitzaidan, Angeli esatea kontatzen genuela, aste bete berandago ja, berreskuratu balin badu osasuna, eta bapatean hemen gainera nien egon hemen, eta Goiuri eta Julen da oian, eta aizu, Angel ez dator, eta noski, Angel etzetu arren, ze Angelek etzikin ezer, nik eniolako abisatu, nire errua. Baina gaur abisatu diot, Eta hirugarrenean aidan ez. Beraz ritmo hartuta dagoeneko, aspaldi. Hartuta atzo gonitzen itzaldi zoragarri batean. Xabier Aldekoarena. Itzaldian, eta bertan jaso egin nuen, eta orain uneri dagokit, transmititzea. Batetik jaso, bestetik eman. Ze ona. Segituan kontatuko Angelek nora egingo dugun bidaia, eta atzoko itzaldiaren inguruan ere zer kontatua egongo da. Hemen nintzela, Goiuri uste joan berri zinen, baina azken gauza batzuk egiten Josi Iztueta eta Ander Izagirre ere pasa ziren atetik, agurtu ninduten, eta bazijoa zen Xabier Aldekoaren itzaldi hortara, eta han uste dut bildu zirela bidaiari, ameslari eta denetarik, eta oso atsegin izan omen zen eta benetan aberatsa, gero aina berarekin gelitukin afaltzen, eta izan zen, atxalde pasa zoragarri bat, berarekin aurrena bera entzuten, eta gero berarekin nolabait beste, bertan zuzenean botatzen ez diren beste galderoiek, luzatzen. Ikusiko zurekin antzan, eskua lepoan dudan bitartean, segura ez aspertzen. Goiuri ez eizarandia, zein da zure maite duta? Ez dakit maite duta edo maite dut ezaten. Zuk maite dut izatea espero dut, ze maite dut ezabada akaso lapurtuko didazu. Ez. Vale. Ez dauka zurekin zer ikusirik. Ados. Orduan, ez dut uste... Aukeratu orduan nahi duzuna. Ez, bakarra da, baina gauza da ez dakidala maite dudan edo ez dudan maite. Gauza da, nire anaia aitatxo izango dela, gaur, bihar edo etzi. Eta orduan ni ja urdurinago, ez? Ja nire lehenengo iloba jaioko da. Izebatxo bihurtuko naiz, eta urdurinago. Eta ordunago, nahiko adi, ez? Berak ean, noiz deitzen didan edo idazten didan. Eta zertatu da, azkeneko egunetan WhatsApp pare bat bidali dizkidala, eta bere WhatsApp bat jasotzen dudan bakoitzean, asaldatu egiten naiz, eta hausi izango da, eta hartzen dut, eta igual batzuetan da, bakizu ea gurasoen etxean patatarik badagoen, horrelako mezuak izaten dira. Edo gaur... patata emango izunik zuri. Beraztegiko aitonaren ez dakize. Eta, ez dut maite hori, zenik pentsatzen dut jasoko dela, mezua, nire iloba jaiotzear dagoela, eta gero sartzen naiz WhatsAppera, eta ikusten dut dela txorakeriaren bat, baina maite dut, aldi berean, zela sai dagoen, nire anaia eta ze galdera tontoak egiten dizkidan. Patatangatik kezkatuta. Ze ona. Nik patatetatik abiatuta kontatuko izuen nire maite dut eza. Gaur bazkaltzera joan gara, Goiuri eta biok. Esan diot, nora joango gara eta oiko tokitatik kanpo esan diot. Arriskatzen hola alternatibo, ez eitzera bilidudan. Alternatibo, bai. Alternatibo eta bai da, joango gara tokiontara. Biak arrotuta, aspaldi, Jo. Ez dut maite, leku batera joan eta eguneko menu bat, 12 eurotan, ez dakit diru asko dan edo gutxitan ja gaur egun, ez dakit jakien balioa zein dan, baina bat ere mimorik gabe, bat ere goxotasunik gabe, janaria txarra. Baina txarra, objetiboki txarra, ez? Ze tristura, ze gainera, pixkat, aukera galdu izanarena, gauzak mimoz egiten dituen, norbaiten gana joatekoa, eta ez dut bat ere maite hori, ze nahi sartuko, sofistikazioa, edo gauza bat, edo beste, mimo kontu bat, pasio kontu bat, eta negozio bat irikitzean, negozio hortatik ez agertzeko, eta han, pasio gehiagirik ere ez duen, eta euskalo ze baldintzen dagoen, sukaldari baten eskutan, usteko menu bat, eta
Jo, zepena, iruditzen zaite gastronomia badela pasioz egiteko zerbait, baita 12 euroko menu bat egiten denean ere, eta hortan badago jende oso jaioa, eta besterik gabe, ikasgaia, ez da behin ere berriz. Gu behintzat pasioa jarriko diogu gureari. Bain, gizona, ez? Beharko. Pasioarekin gatoz gaurko saioa abiatzera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Baizue, esan dizuegu, Botswana, Namibia, ez dakit, nondik nora, nondik hasita, nondik abiatuta, zein lehenengo, baina Afrikar giroa murgilduko gara, Angel Kuerdorekin. Atzo Xabier Aldekoak ere Afrikara mangintuen pasioz, eta nire asmoa bada, gaur pasioz hitz egitea ez da, nik asko maite dudan, kontinente bat, dala, gure Afrika, ez da. Izan ere, sarritan Afrika deitzen diogu, baina Afrika hain da anitza, bai, eta, nik anistazun horren, zati bat deskubritu izan dut udara hontan, eta hori zen eriko nuke transmititu, ez da? Berriro ere, niri gustatzen zait, ez da? Nolabait, nirea alternatiba honik neu jarraitu dituan pausoa jarraitzea, baita ere nolabait beste ikuspegi bat duenari ere laguntzea, eta ipatuko dut, ez da, kasu honetan, gu iritsi ginela Johannesburgora, Ego Afrikara jun ginen, uraxe da, ez da, nolabait, egan egiteko lekurik errexena, kasu ez? Errexena, merkeena, eta errezasun handia daudela prezioaldetiken ere bai, ez da? Orduan, ara iritsi ginen, eta bertatik, sarritan ipatu dut, guri, izugarri gustatzen zaigun elkartruke sistema hau, guk ere elkartruka egin genuen, eta antxabiatu ginen, bertako Pretoria hiriko Ego Afrikar batek, bere ibilgailu utzi zigun, eta bera, datorren urtean etorrikoa gure autokaraban erabiltzea, ez da? Guk egin genuen bidai izan zen Pretoriatiken atera, Namibiara jun, Namibiatikan Kapribiko, lurmuturratikan barrena Botswanan sartu eta buelta, ez da? Bidai luzea, batez ere kilometro aldetikan, azkenean 10.000 kilometro egin genituen, nolabait, beste bidaiatzeko moduak nahi dituen entzako esateaterako bizikleta, ikusi genuen, ez da, bate hon bat bizikletaz bidaiatzen ari zena, benetan bidai gorra, kontzientzi haundiz jun beharra dukezu, ez da, olako bidei batean, txirrinduan egiteko, teknikoki ez da zaila, baina bai gorra, azkenen, tokin oso bakartitan ibiliko zarelako, ez da, ordu, bakardade hortan, eta, bai dauke bere alderdi beti positiboa, ez da, bakardadean, topatzaren, gutxi, ez ere, pratikamente gasolindegi bat oso noizbenka, eta beti egongo dirako zuri laguntzeko prest, baina bakardea ziurtatua dago, ez da? Eta, juten zaren sasoianen arabera, baita ere, temperatura oso altuak, edo gauean ere otzizugarriak, ez da? Hor, geure iztea dintzen, esan duguan bezala, ibilgailu honekin, abiatu ginen, eta... Elkartruke hau Angelek inoiz kontatu du, baina entzulea ez badago horatzen, edo ez pasegoen egun hartan guen zuten. Badaude webgune batzuk, elkartruke bat proposatzen dutenak, zure hemengo ibilgailua Europan zehar ibiltzeko preste egon daitekena, eta Afrikan egon daitekena ibilgailu hori, edo Australian, edo beste munduko leku batzutan, baina elkartrukatzeko, eta normalean Angel, antzeko ezaugarriak dituzten ibilgailuak izan daitezke tamainari eta dagokionez, baina askotan, hain urrutira eramatea arazoa da, edo behar duzu, beste bide batzutan ibiltzeko egokitutako ibilgailuak, gurpilen aldetik, lau bider lau direnak. Eta gure kasuan balaxe izan zen, ez da? Betan, Ego Afrikan badaude, autokarabanak, baina nolabait, guk planteatzen genuen bidei motarako, ez da batez ere, bertako Parke Nazionala bisitatzeko eta ez da ibilgailu egokiena, ez da? Orduan, berak bai erabiliko du hementxe gure autokarabana, eta guri bertan utzi ziguten ez zen, lau bider lau ibilgailu bat, kanpin dendarekin da prestatua, modu autonomo batean, bertan, eta, autonomi desenteko batek bideatu elazateko. Aukeran, sarritan hori izaten da ez da modurik egokiena bertan Namibian eta Botswanan barderatzeko. Eta benetan gomendagarria. Zein da alderdi negatiboa, nolabait
elkartruke hori ez bagenu egingo, bertan ibilgailu bat alokatza eta bar, garesti xamar gertatzen da. Batez ere, horrelako ezaugarri bereziak behar dituzunean. Hoi da. Ibilgailuak alokatzen nahiko merki izan daiteke, munduko ia leku guztietan ibilgailu txiki eskaz batekin iritik ibiltzeko intentzioa baduzu, ja behar duzunean ez, lau bider lau prestazioak dituen ibilgailu bat, eta kanpin da gainean, eta hori guztia ja zailtzen da pixka. Bota behar dugu ez da, ideia bat egitearen, 150 euro eta 200 euroko aurrekontu bat eguneko. Beraz, norbera, bere kontuak atu da ditzala. Horregatik, nik asko bultzatu nahi dut ez da, bolo-bolo da bilelako, elkartukaren sistema, eta benetan, ez bali bada webgun hauen bitartez, Ego Afrikaren kasuan, jende askok du moduntako ibilgailu bat, oso zaleak dira moduntara bidaiatzekoa, eta daude foroak Facebooken, lau bider lau, South African, lau bider lau, Namibia, lau bider lau Botswana, bertan, Facebooken batez ere, sartu ezkeo, badakit ez da, gaur egun Facebooka karka xamarrentzako omen da, baino bertan lau bider lau ibilgailu dituztenak karka xamarrak dira. Bale, hurrengoan galdetzen digutenen Facebook nork erabiltzen du edo Facebookek zertarako balio du, esango dugu, lau bider lau ibilgailuak topatzeko. Elkar banatzeko munduan zehar. Hori da. Orduan, guala xabiatu ginen, ez da? Orduan, bazoaz, esan dugu, errepide bakarti horietan, eta zera batean, gure helburua zen, Kalahari basamortuan barneratzea. Eta Kalahariak beti badu, ez da, soinu berezi bat, beste basamortu makroietako bat, hor teoria asko daude, ez da, batzuentzako hau da basatiena, bestea da basatiena, Kalahari basamortuak duen alderditako bat, ez da izango, ez da, Basahara edo Gobiaren duna ikusgarri horiek ikusteko toki egokiena, baino bai bertako bizitza basati hori ikusteko, ez da. Orduan, gu barneratu ginen alaxe, ez da, behinetan egiten da ederra, pistoietan barrena, ez da, Afrikaren altxorrik preziatuena ikusualizatea dela bertako fauna hori. Hemen Botswanan gaude, ez da? Namibian. Kasu honetan, Kalahariko basamortu honek egiten du muga irukoitza, Ego Afrikaren zati bat hartzen du, Namibiaren beste zati bat, eta Botswana. Orduan, are gehiago, pasatu zaitezke Ego Afrikatikan, eta Namibiatiken atera, o Botswanatiken atera, orduan, badaude, muga postu xelebre batzuk, zerearen erdian, eta seinaleak, herrialde batetik bestera nola mugitu. Hoi da, orduan, legez kanpo pasa zaitezke, zenbait pista xelebre erabilita, ez da gomendagarriena, noski, orduan legez kanpo sartuko zinekelako, baina badaude pistak, noski, lau bider lau ibilgailuekin soilik sartu zaitezkenak, nun, muga postu xelebre hauetako batera eramango zaituzten, nun bertan, eskatuko izuet, noski, pasaportea, eta sartu izango zean. Garai honen, beste bitxikeri bat izan da, basate baterako, bertan iritsi ginenean, noski, basamortuaren erdian egonda, praktikamente inorrez inguruan, oraindiken ere, COVID-aren gora bera, hortxe zebilen, eta nesate baterako Botswanen kasuan, oraindiken ere, maskarak eta eguneroko martxan, kalean erabil beharra zegoen, ezta? Beste bitxikeri bat umeekin bidaietzen duten entzako... Kaso honetan ez dugu esan, Angel, baina zuk bidai hau egin duzu umeta guzti. Umeta guzti, emaztea eta 3 seme alaba. Benetan, genituen gure zalantzak, ez da, zaharrenak 16 urte, bigarrenak 13, alaba txikiak 10, zen olako bidai luze izango zen, hilabete eta erdi bertan bidaiatzen, eta beraientzako ere azkenen faunaren ikuspuntu hau, benetan bihurtzen da, hemen paisai eder askoak baditugu, baina ez dago arako animali bizitza. Eta lehoiekin, elefantekin, jirafak, guzti horren barruan egoteak, azkenen, denotzako suposatzen du benetan puntu interesante bat, ez da, bida nun gauden, bida esate baterako nik oso gogoan dut, eta iritsiko gara ez da, baina txoben bertan egotearena, kanpin batean, nun, kanpin guztiak egoten dira, putzu baten aurrean, nun, noski, kasu honetan, guk udara honetan egin dugu, gure udara bertako negua da, lehorte garaia, eta putzu gutxi batzuk bakarrik daude, ez da. Orduan, animaliak gerturatu behar dokete, bai ala bai, putzu gutxi horietara ura edateko. Eta
ze mugimendu, ze interazioak sortzen den animalien artean, eta zu bantxe, osabalik guzti hori disfrutatzen, bendan disfrutatzen, ez da? Orduan, bada bidai magikoa, ez da bidai merkea, zoritxarrez, bertako Parke Nazionalen sarrera, ez da merkea, bertako kanpinetan lo egitea, ez da merkea, baino bai da bentan bidai magiko bat, bagian, poliki-poliki, eltsetxutxo batean, ez da, txamponak gordez denboraldi batez, noiz bait egitea merezi duen bidai horietako bat. Eri naiz pentsatzen goiurin erama entzuten balego oraintxe, edo baldin badago, akaso egongo da. Nire anaiak, badauzka, 13 eta 11 urteko bi seme, nire joak, eta bidaien aurretik lehena mabiltzen daia WhatsAppetik, gogoratu hartu ura bidaierako, zea jateko zerbait, igual orain ja pixkat helduagoa dira, baina orain dela 12 urteko kontua, oraindik kezka hori, Donostiatik, ez dakit, Madrilera edo Parisera joateko, ez? Kotxez. Pentsatu nahi dut, horrelako bidei baten aurrean, emakumeari emango lioken patatusak. Patatusak emateko ez, baina bai hartu barko dira kontuan hainbat gauza, 5 pertsonako bidei batean, ur erreserba hundiak, Angel, ez dakit, kanpinak aipatu dituzu, han desertuan barrena kanpinoietara iristeko hainbeste kilometro ez daude, edo badaude tarte luzeak akaso, laguntza gehiagirik lortzeko zailtasunik. Lehenik aipatu behar dut, jendea ez beldurtzearen, ez dela bidei komplikatu bat. Zaude, zure ibilgailu horrekin, noski, bidei komplikatua ez da, norberak komplikatzen ez duen bitartean. Orduan, errepide nagusia jarraitu, ez da, errepide nagusiak noski, Namibia eta Botsuanen kasuan, sarritan ez dira izango asfaltatuak. Baina, bertan, markatzen dituzten pista nagusia jarraituz, jungo gara, ez da, bertako naturan barneratzen, eta, ikusiko dugu, ez gehala bakarrak izango, are gehiago, gure udarako porretan ingo bagenu, dalako benetan garai ideala bertara joatekoa. Aipatu dugu, ez da, lehorte garaia da, putzu gutxi batzu daude, eta putzu gutxi horietara, derrigorrez, gerturatu barrokote animaliak, beraz, nahiko erraz gertatzen animali horietara gerturatzea. Gero, esan dituzun aspektu tekniko horiek, ez da? Distantzi izugarria daude puntu batetik bestera, baino, ezin bestean ez da ezkenen da okaren jokoan bezala, ez da? Okatik okara, eta gelditu beharran zauden bai alabai, nun bertan, jendea gerturatzen da, eta esango dizu, urrengo postua daukazu hemen 200 kilometrotara. Beraz, hartu beharriko guztiak hartu hemen, eta segi aurrera. 200 kilometro ibilbide horietan, 5 pasei orduko kontua da, Angel? Bertako, Afrikar, Namibiar, peto-beto batek esango dizu, 200 kilometro egiteko, eta holako pista batean, pare bat orduan bertan zaude. Gezurra. Ez gezurra, beraiek entzako, baina zuretzat ez, zu beste egi bat daukazu. Eta ikusten dezu, ez da bertan zauderazu, sekulako, ez da, hauts bolada bat, eta hoizu, badator, bertako bat, ziztu bizian, pistaz, bentan maitemindutako, pertsona hauetako ban, bai jungo dan, 100 kilometro orduko abiaduran. Gure kasuan, eta, gabezi guztikin, 200 kilometroko pista arrun batean, bihurtuko da, 3 bat ordu, 4 bat orduko zerbait. Azken binean baita ere bazaudelako bertan, disfrutatzeko intentzioa. Ikusteko, gelditu hemen, pixkat ikusi. Largazkitxo bat atera. Azkenen, ni banaiz basamortu zalea, eta badakita askotan ipatu izan dugula, ez da, basamortua, baina basamortuan ez bali badago ezer, zergatik zara zalea. Basamortuan gauza askorekin topatzen zarelako, ez da, eta fokoa jartzen duzu bida, ikusten duzu hemen sortzen dan mendi ingurune hori, urrunean dagoen beste hori, hemengo zuaitz bitxi hau, ez da, orduan, dagoen gutxi hori, askoze gehiago nabarmentzen da, eta kontuatzen da, gutxi horrek ere duen edertasuna, eta ni banaiz, ez da, sarritan, etxetan fijatu gaitezke, ez da, gela bat balin badokago gauzez beteta, azkenen ez zea zertan fijatzen, dena bete-bete inda dagoelako, bai? Orduan, ni banaiz desertu zalea, eta desertua ikutu duen edon hori, ze magia dagoen bertan, bai? Kalajariko hortan utzi dugu, bai? Hortxe, muga iruko hitz egiten duen, desertuak, bai? Gu bertatik bardenatu ginen Namibian. Aipatu behar gauket, umeekin bideiatzen duten entzako, ohartxo bat, ez da, argitu egin ginduen, naiz eta pasaportekin jun eta eskatzen dute benetan, egon denalako, zoritxarrez, egun hauetan bolo-bolo dabil, ez da, ume lapurtuen kasua, ospital batean bertan gertatu dana, bertan, gauza
ez dut esango arruntak izan danik, baino ziurtatzeko benetan zurekin bidaiatzen diren umeak, nahiz eta pasaportea duk, benetan zure umeak direla, eskatzen dituzte jaiotze partidak. Bai, eta, adibide bat botako, guk famili lagun batekin gindu zen, beraien semak 17 urte, 2 hilabete, geratzen zaizkion, 18 urte betetzeko. Bizarra eta guzti igual, baina. Bizarra eta guzti, hau da, ia 18 da, praktikamente, eskondu egon ninteke hemengo parametroen arabera. Eta Botsuanan etzioten sartzen utzi. Wow. Bai? Azkenean, mese, bez eta ian erreginez eta bar, konturatu araziz bertako muga poliziaria izu. Bentan 2 hilabete faltaz ezkio 18 eta erakutsi genizkion argazke, eta azkenean lortu genuen konbentzitzea, ezta? Baina, nolabait pixkat egoera ipatzearen eta jarri zan, bentan gor jarri zan. Anekdotikoa, ezta? Baina, kontuan hartzekoa. Bai, anekdotikoa, baina momentuan susto galanta pasa eta hau biolatza. Eta gero zer egin dezakezu berriro bueltatzeko, bai? Bueno, 5 izarretako bentan merezi duen toki bat, bada Fish River Canyona, Namibiaren hegoaldean, bai? Wow, denok aipatzen dugu ez da Gran Canyona, munduan dagoen kanioirik haundiena, eta bigarren handiena izan duteke Fish River Canyon hau. Bendan ikusgarria ez da, ikuspuntu desbentatiken jasotzen diran paisaiak, badago, trekking oso famatu bat, ez da, puntu bat bestera, tokiri sakoneneko zatia negiteko aukera ematen duena, bos bat egunetako trekking berezia da, ez dagoelako, tartean ez dagoelako, zure motxila hartu. Torzitezu, kotxe hori utzi abia puntuan? Puntu batean, barneratu, jaitsi, ibai bazterrea, kainoia jarraitu, eta beste puntan atera, eta handiken, zerbitzu bat hartu, berriro, kotxe. Autobusen bat, horrelako. Eramango zaituena. Hor badago, bentan gomendagarria dan, toki bat dala Aiaiz izeneko, camping gunea eta bar, bertako ur termalekin eta, bentan sortzen da paisai, bentan berezia, hor baiara batean dagoelako, kainoiaren alboan, eta ur termalakin, ez da? Toki bat benetan, markatu ez da Aiaiz, norbait egunen baten bertan urbiltzen bada, dalako joan beharrekoa. Aiaiz. Aiaiz, bai? Ondoren, ez da, gauza asko egin daitezke, baina gure gomendu izango litzateke iparralderako bide hartzea, ez da, Angolako mugaraino. Angolako muga hortan, turatzeko bidean, benetan jun beharreko tokia da, Namibia aipatzen dugunean, aipatu dugu Kalajariko basamortua, baina daukagu Sosueko duna ingurunea. Wow! Diotenez, horixe omen da, munduan dagoen deserturik zaharrena, bertan dauden dunak zaharrenak orduan, eta ez dakit zaharrenak izango diren, horrexe batiken, baina sortzen dan paisaia, benetan da, pelikula eta askotarako erabilizan dute eta bar, handago baita ere, munduan dagoen dunarik altuena, eta bertako dunara ego, nahiko neketsua gertatzen dan eta bar, gutxinez orduta edo 2 orduko, tartetxo bat eramango dizu, bertara egotzea, baina bertan goran egotea, inguruan sortzen diran beste dunak ikusiz, eta iluntzea ikustea, horretxekin bakarrik merezi du Namibiara joatea. Zerresa dene, Angeli pasioa eskatu diogu eta pasioa barra. Eta inigo musika jartzen. Iluna bar hortarako aproposa gainera. Bai. Handiken bagena, berriro ere, baipatuko, aukera asko daude, ez da, jun gaitezke, netzako Afrikan dagoen, aipatzen ditugu, ez da, Keniako, Masai Mara, eta parken zera, baina balin badago bat, benetan, animaliak errez ikusten direnak, da Etoshan. Etosako basamortua, berez gatz lautada izugarri bat, bertan daukagulako baita ere, munduan dagoen gatz lautadarik haundiena, ez da uyunikoa, gatz lautada izugarri bat, noski, lautadan egoteak orduan, animaliak oso urrundik ikusten dira, berriro ipatuko dut, ez da, urputzu oso gutxi daude bertan, basamortu hortan, eta orduan, urputzura bali mazaz, ziur egon zaitezke, bertan animali asko ikusiko dituzula. Eta gaina, bentan da ederra ikustea,
putzu bakartxoiek egotean, animali guztiak gerturatu barute putzu hortara, eta orduan nola ematen den animali desberdin arteko interakzio hori, ezta? Nola errinozeronteak emango dio pasoa elefantei, ondoren gerturatuko da jirafaren ondoren, bakoitzak dauken, orden horren arabera, inpala gerturatuko dira, eta benetan zerbait guk beti gogoan izango duguna da, bertan elefante asko dago, eta 30-40ko elefante talde handi bat, bere erritmoan pan gerturatzen, bertako putzuan sartzen, eta berain arteko interakzio hori. Zoragarria. Eta denak dardar egiten du hor. Lurrak berak dardar egiten du. Emozioak dardar egiten dute. Animaliak ez dira bakarrik, ez da, edo desertuak erakartzen gaituena Namibiara, netzako bentan Namibia dauken beste aspektua da bertako kultura, bai? Munduan, zoritxarrez, netzako zoritxarrez, ez da, mundua globalizatzen ari zaigu, bai? Eta kultura aberastasunari galtzen dijoa. Baina oraindik ere Namibia iparraldean, bai, Angolako muga hortan, baditugu zenbait gizatalde, esate baterako Himba tribua, bai, Namibia irudikatzen dugunean, ez da, edozein erreportaietan, edozein aldizkaritan, Himba tribua azalduko da, nun oraindik zorionez mantentzen dituten beraien bizi estiloa eta janskera. Bai, eta bentan da deigarria, emakume horiek, guantxe egingo dugu, zaitu naiz irudikatzen, denok ikusi dugulako, lehenik eta ben, beraien azala, bai, hauts gorri batekin egiten duten, hauts gorri hori, bai, naztuko dute animalien grasaren batekin, hauntzaren edo ardiaren grasarekin, eta egiten dute krema antzeko bat, nun, bentan azal kolore gorriska, bentan deigarri batekin azalduko zezkigun. Beraien gorpuzkera hortan, ez da, bentan emakume sendoak, hauntza da protagonista, gerriaren inguruan jarriko dute hauntz azalarekin, larruarekin egindako gonaskantzeko bat, eta buruan jarriko dute baita ere adorno moduan edo beste apaingarri bat hauntzaren azalarekin egindakoa. Horrez gain, bertako, batez ere, burnizatiekin eta bar egiten dituzten koiareak eta bar, eta kostaldetik lortu dituzten kontxakin. Hau da, benetan, da edertasunaren beste simbolo bat, noski, edertasuna oso zabala da, eta beraiek ere zorionez zeharro sentitzen dien beraien estilo desberdin hortaz. Eta, argazkilaritzarako da benetan, hasi zaitezka argazkikatzen eta ez bukatu, ez da? Batean bestean, Opubo da hiriburua, Himba tribuaren hiriburuan, bertan gerturatzen diran, ez da, beraien salerosketak egitea, beraik berez gehien bat bizi dira, inguruko errisketan, erdi nomadak dira, beraien hauntzekin batez ere ibiliko dira, batetik bestera, eta Opubon ikusi daitekena benetan da magikoa, ez da, batez ere bertako merkatuan, ez da, juten direnak, bakoitza bere janskerarekin, ez da tribu bakarra, orduan tribu desberdinak, beraien eguneroko salerosketa horretan, benetan, eskerrak mundu honetan anistasunak oraindik baduen bere txokoa, ez da? Orduan, ni oso zalea naiz, eta benetan, galdu ezina da, Opubora joan, eta posible balin bada, Himba triburen batea joatea, are gehiago. Guk zorionez, ez da, behin autoestopean, bazoden bi emakume, ez da, Himba, errepidertzean, gelditu genituen, nahi duzuen nonbait eramata, eta gure etxera goaz. Eraman genituen beraien erreskara, eta antxe genituen 3 gauez, eta izan zan benetan ederra, beraiekin, beraien bizimuda konpartitzea, orduan. Trukotxo bat, ez da, gerturatzerako orduan, norbait, oinez balin badabil, errepidertzean, gelditu eta konpartitu momentu hori. Beti ez zaitu eramango erriskara, baina bintzat, tartetxo bat izango duzu bereikin egotekoa gertutikan, eta izan zan benetan ederra. Oso kuriosa, zenbateraino oraindik izaki zuriaren presentzia, zerbait berezia, bueltan gindu zela handik joateko intentzioarekin, ez da, zijoan emakume Himba bat bere semetxoarekin merkatura eramaten egurra.
orduan, ikusi genituen, ez da, antxe buruan, beraien nadar pisutsu haiekin, ez da, ezkenen, zijoazten, diru pixka lortza, egur horiek salduz. Eta orduan gelditu egin genuen kotxea, ez da, eta venga, kargatu egurra hemen txegoran, eta arabango zaituztugu opugu oraino. Umeak, ze beldurra, amak esatez, sartu, amak bultzata ere, umeak etzuen sartu nahi izan. Nahiago zuen oinez, igiraino jun, ederki pixatzen zuen, boltsa hori eramanez, kotxan sartu baino, zertan sartukotan haute bertan gizaki xelebre horiek, ez da? Amak etzuen lortu umea bertan sartzen. Etzuen lortu. Nolabait adibidea ipatzearen. Bertatik nolabait, ez da, asko itzeingo nuke, ez da, baina berte puntu bentan berezia, Namibian bizial izango duguna, izango ditzake berriro Kalajarin barneratuko gara, eta hortxe muga inguru hortan geratu da, ez da, beste gizatalde baten azken bizitoki aukera bezala, ez da, berriro Kalajarian, eta Boskimanoena edo San Tribuarena. Hauen kasuan, ez da, zoritxarrez, gizatalde oso zapaldua izan du da, oso ezagun izan ziren, 80ko hamarkadan, esango nuke, Angel, Boskimanuen aferazten. Egoera, praktikamente debekatua dute, beraien bizio estilo horrekin jarraitzea, oda, izatzea eta abar, ondoren onartu ziguten, ez da, saiatzen direla, hori ere egiten, baina, oso modu izkutuan, eta Boskimanoekin elkar bizitzea. Aizu, Angel, ondo baderitzozu Boskimanoekin elkar bizitza, eta oraindik bidai honek oso fresko duzulako eta asko duelako kontatzeko, urrengo bisitan murgilduko gara gehiago. Hortxe mugan utziko dugu. Hortxe utziko dugu. Boskimanoen atarira iritsi da, Angel Cuerdo. San Tribuarekin. Eta, aste batzuetan bueltan, berriz ere murgilduko gara bidai honetan. Emozioz betea. Eskerrik asko, Angel Cuerdo. Eskerrik asko zuei. Adio. Baina ez pentsa guk Afrikar kontinentean jarraitu behar dugu eta, pasagara, Botswanako doinuetatik Kenia hegoaldeko Niane Hillseko doinuetara eta handik Aziz Abrahimek kokatuko gaitu Saharar kanpalekuetan. Handik iritsi berritan baitugu gure urrengo gonbidatua, dagoeneko etxe hontan gehiagotan ere izan da gurekin, baina aurreko astean Fisahara zinema jaialdia zela eta enbidia latza pasa genuen batzuk ekain albitek bertan haizearen egia aurkezten zuela ikusi eta batez ere kanpalekuen errealitate hori bizitzen ari zela ikusita. Ekain, arratsalde on, ongi etorri berriro bigarren kafera. Arratsalde on eta eskerrik asko gonbidatzeagatik. Aje emozionala oraindik bidean utziko zenuen kanpalekuek zuretzat etzen lehenengo aldia bertan eta jakin bazenekien halako aje emozionala uzten dutela. Luze irauten duen ajea izaten dela eta oraindik egun batzu besterik ez dira. Bartzelona lehenengo eta oraintxe Euskal Herrira iritsi berri lehenengo geldialdi hemen bigarren kafean egin duzu, beraz eskerrak. Bai, izan da bidaia bat, hori guaindala 2 egun iritsita eta gaur zuzenian bigarren kafea kontatzea guaindik aje horrekin gainean, situatzen danok. Haizearen egia aurkeztu duzu bertan, inoiz aipatu dugu saioan, azken entrevistan ez dakit negurbilak aipatzen ari ginela akaso crowdfunding kanpaina ura bazenuela beste lan hori eskuartean, eta baina ez dakit zer izan den politagoa, Saharar herriaren errealitateak abiatutako pelikula bat han aurkeztea, edo han aurkezetik aratago Fisahara bezalako jaialdi bat bizitzea akaso biak, bata besterik abezin ulertu daitezkelako, ez? Bai, zuek pentsatu berdezue zine jaialdi bat zer dan imaginatze deunean, Fisahara pixka dala kontrakoa, ez? Pentsatu dezakezute, adibidez guretzako iritsi berginan, nila eonda izan ditzan aurreko beste aukera batzutan, baina klaro iritsi ginen eta iristea zine jaialdi batea eta lehenengo topatzen duen gauza da gamelu karrera bat irekiera galan, ez da? Eta orduan alfombra gorri gutxi zanan, ez da? Esan da beste gauza bat. Alfombra gorriak metroko zabalera eta metro batzutako luzera du, hemen gorria ez, baina gorrixka bada area, nahiko gorrixka, eta nahi adina badu norberak,
eta pelikulak ere alaxe ikusten dira, arean eserita, pantaila erraldoiak kalean direla, eta, bueno, hori bada esperientzia, ez dakit, beste inogo zinema jaialdiri enbidiarik ez izateko moduko esperientzia, ez? Bai, nik uste izango dela munduan errefuxiatuar kanpaleku baten itean zine jaialdi bakarra, ezta? Ez dezagun astu, errefuxiatuar kanpaleku baten bizi dela, eta orduan, bueno, oso kurioso da, nola errefuxiatuar kanpaleku baten bizi baldintzak hain urriak izan da, nola horri aurre dioten imaginazio, behaiek dakaten imaginazio horrekin, ezta? Adibidez, zuk esan desuna, pelikulak proiektatzean, trailer baten, lateral baten, ezta? Bai. Eta mundu guztia eseritan lurrian. Eta horren esatzen, wow, zineaz gozatzeko modu asko daude, ezta? Bai, eta burua pixkat gehiago altxa, eta zine pantaila panoramiko bat da zerua, kanpalekuetan, eta han beste pelikula batzuk bizi daitezke. Antzeuden pelikulak momenturo, iskinaro, eta begiratuzkeo izan da, bueno, aste ikaragarri bat, ez? Egunero zinea, gauero zinea izate genuen, eta egunien zehar hainbat hitzaldi, hainbat mainguru, ezta? Aurtengo lelua esan pixkat deskolonizatu dezagun, eta orduan, bueno, mainguru guztiak zijoazen deskolonizazio horren inguruan, ezta? Eta, bueno, imaginatu dezakezte hitzaldiak, niak horatzen aiz junginan, kultura deskolonizatu dezagun hitzaldi batera, eta neon entzuten, eta bapatean, ikusten eta alboan emakume bat tea prestatzen, ezta? Eta azten da tia pasatzen antzeuden entzule guztientzat. Eta zuzode tia hartzen, musika sahararra entzuten, hitzaldia entzuten bitartean, ez? Nolabait identitate, kultura, guzti hori, sinema, guzti hori nastutzea lortzen du, jaialdi bat, eta izan da pasada bat. Oso jaialdi berezia da, gerora Fatizenan gurean izango dugu eta Saharar herriaren gatazka politikoa eta kanpalekuen egoerari buruz ariko gara berarekin, baina Fisaharan eta zinema jaialdian zentratuta, Ekain Albite zinema zuzendariarekin, azaldu behar dugu Ekain, kanpalekuak, bueno, badirela, gutxi gora bera Tinduf inguruan kokatuta, baina Fisahara daklako kanpalekuan egiten zen orain arte, orain ere bai, ezta? Aurten zuk Auserden izan da Zugerrian, bai. Hori aurreko urtean Daglan izan zen, eta aurten Zugen izan da. Eta bueno, hori da pasada bat, azkenean gu pasadago astebete familia baten bizitzen. Hori izan behar, kanpalekuetara iristeko badago bide bat egiteko eta desertuan barrena, egia da Tindufetik gertuago dagoela Auser, ez Dagla bezain urrun, baina badago distantzia bat, baina noski kanpalekuetan ez daude hotelak, ez daude ostatuak, familia batek hartatzen zaitu, eta horrek ere ematen dio jaialdiari eta bertara doanari, bueno, esperientzia berezi bat bizitzeko aukera. Bai, ez da zineaz bakarrik osatzea zoazen leku bat, hau da zoaz bizi esperientzia bat bizitzera, ez? Errealitate batekin topo itea, jende batekin elkartzea, ez? Eta orduan, bueno, ez dakit, pixkat guri nei atentzioa egin ditu itena bidea hontan, bueno, beti esateu, ez? Iristezea aireportu militar batera, oso txikia dana, egotzen zaituzte ateri gabeko autobus batera, eramaten zaituzte desertuan barrena orduz, desertuan barrena zoaz aurrea, eta iristezea, adobesko lau etxe eraikita dauden toki batera, ezta? Eta bizirauten dute hor. Eta izan naiz guain dela 2 urte, eta izan naiz guain dela 3 urte, eta hortxe darraite, ez? Eta, wow. Eta norbait izango zen duela 40 urtean, eta antxe darraite. Eta 45 urte ere, ez? Bueno, batzuk ez dute bertan jarraitzeko aukerarik, dagoeneko belaunaldi batzuk ere hiltzen joan direlako kanpalekuetan, baina badira ja, hainbat belaunaldi kanpalekuetan jaio eta euren jaioterria ezagutu ez dutenak. Hemen ari gara musika sahararra entzuten, baina entzutean nahiko nukeena da, hain zuzen ere, duela egun gutxi, bertan, Daglako kanpalekuetan Ekain Albitek aurkeztu den filmaren trailerra. Bueltauko zea. Aipatu dudan bezala, Ekain badira belaunaldi batzuk dagoeneko bertan jaio direnak eta beste batzuk bertan hiltzen ari direnak euren etxerako itzulera hori egin ahal izan gabe. Bueno, ia belaunaldien arteko talka horretan kokatzen duzu lan hau eta 80 urteko mutil gazte bada eta Tindufeko errefuxiatuen eremuan bizitzen jarraitzen du bere familiak, naiz eta bere Euskal Herrian dagoen eta bapatean, aita hilzorian dagoela dei bat jaso eta harako itzulera. Eta itzulera horietan guztietan bada talka kultural bat, talka generazional bat eta familia barruan ere sortzen diren gatazka txikien, mundu oso bat eta esango nuke oso gainetik zuke egin nabardurak
bueno, elkar gatazka horiek eta mundu horrek sortzen duela, ez, filma egiteko abia puntua edo. Bai, azkenian, hainbeste denbora Sahararrekin neotian ondorioz, eta gazte askokin neotian ondorioz, konturatzen ginean, basala perspektiba bat igual hainbeste lantzen etzana, ezta? Eta igual gazte horiek behaien 10 urtekin diasporan bizi izan dianak urtiak, eta bapatian itzuli behar dutenian 10 urte beranduago, zer topatuko dute, ez? Pixkat konturatzen ginean hor, sortze ziala konflikto intimo eta personal asko, konflikto nagusi horretatik gainditzen zituztenak eta zerikusia zutenak norberan emozioekin, norberan talkekin, norberak bizitakoekin, eta pixkat laburmetrean idea esan hori kontatzea, ez da? Zer gertatzen zaio gazte bati, zer sentitzen du Euskal Herrian 10 urte pasa izan ditunean, eta Saharan 10 urte pasa izan ditunean. Nungua da, ez? Eta itzulera hortan, zuk esan desun betiko itzulera hortan, beti dago itzulera bat Sahararrekin, ez? Noiz itzuli nere herrira, zein da nere herria, milaka galdera. Eta galdera horiek nola iten dioten talka gure protagonistari, ez? Gaztetan bizi izan duen bizitza ez taia da duna, bere familia aldatu da, bere lagunak aldatu dira, baina errefuxiatuar kanpaleku horretan jarraitzen dut, ez? Eta hori bada beste talka handi bat. Eta nik uste talka horiek guztien ondorioa dara laburmetraia. Talka horiek gainera, ekain esango nuke, abiatzen direla emozio oso oinarrizko eta oso gogor batzutatik. Errua, epaia, ez dakit egiten ari zaren edo hartutako autu hori, ez, kanpalekoetatik urrun bizitzeak edo zein Sahararri sortzen dizkion barne gatazka, kontraesanak, eta esandako epai horiek, zuan zaude eta gu hemen, eta... Ez hori da, esaten desun hori da, ez? Zen nungua naiz eta nire herriak nola bizirauten du, ez? Ze askotan gu hitzaiten ongenean gure artean, eta, umedanak etor daitezela honea, eta orduan zein biziko daan, eta nun geldituko da Sahara herria, ez da? Eta hori izan da gatazka historiko bat, oporrak bakean proiektuarekin ere, ez? Umeek etorri behar dute, arnaz hartu behar dute, bizi behar dute hemen, etxera bueltan joan behar dute, eta hori guraso batzuk ez dute ulertu, badago paternalismo europar zentrista bat, nun, baina zu gorekin hobeto biziko zara, baina nire tokia ez dago. Claro. Eta hor sortzen dira errezeloak, eta, batzutan itzulera horietan ere gatazkak, familiak sentitzen duelako zerbait ere ukatu egin zaiola, lapurtu egin zaiola. Bai. Eta aldi berian badago talka handiago bat, ze bueltatzen naizen leku hori ez da nere herria, ez da? Eta orduan ja, hori, orain badaude generazio asko ez dutenak ezagutu, behaien herria zein dan, ez? Eta jarraitzen dute borrokan, prometitu izan zaien herri batengatik, edo beraien aitona amonak kontatu izan dieten herri batengatik, eta hori da beraien herria, ez? Inoiz ikusi ez duten herri bat, kasu batzutan. Eta hori ere oso kurioso iruditzen zitzaigun, ez? Nola da, inoiz ikusi ez tezun herri batekoa izatea, ez? Gu gaina hemen euskaldunak oso asko gustatzen gure mendiak eta gure girua, ez? Nola da herrialde batekoa izatea, inoiz ikusi ez tezuna, ez da? Eta hori iruditzen zitzaigun, konflikto oso gogor bat. Gatazka horren inguruan, esan da bezala Fatimetu Zenanekin ere hitz egiten jarraituko dugu eta gatazka militarari buruz, baina ekain albitek oraintxe, aurkeztu du, ze da honeko fin laburra, aizearen egia aurkeztua bazuen, baina aurkezte prozesutan edo work in progress horietan arrakasta ondizari dena Negurbilak, eta hor, gogoa ondiz jarraitzen dugu, oraindik ezin izan dugu filma ikusi, baina ze puntutan dago, ze work in progress kontzeptua, labur segituan egin behar dugu salto boletin informatibora, baina zer da work in progress batean pelikula bat aurkezten ibiltzea bekain? Bai, guk hemen aurkeztu genuen Negurbilak crowdfundinga ireki genunean zuekin, eta gero grabatu genuen, ingenun prozesu guztia, eta guain gaude montaketa prozesuan. Eta orduan, zine jaialdi askok irekitzen dituzte leio batzuk, edo sekzio batzuk, atal batzuk, nolabait aurkezteko amaitu gabeko pelikula horiek, ezta? Eta orduan, gu baina igea, industriako lehenengo jaialdi horietan erakusten gure amaitu gabeko pelikula, finantziazioa bukatzeko, bilatzeko distribuidoriak, bilatzeko beste produktora batzuk, interesatuta denak proiektuan, eta orduan, aurreko hastian jakin izan genuen l'alternatiba Bartzelonako zinema jaialdian aukeratua izan dela Negurbilak proiektu aurkezteko baita ere, ez? Eta baita ere izan ginen Atlantidan, filminek antolatutako zine jaialdian, duela beste pare bat hilabete, eta hor gabiltza. Zena jago zenuke, pelikula ikusteko gogo asko duen norbaitek, gu kasu, work in progress hau ikustea, edo oraindik esperantza daukazu lan hauen proiektzioen ondorio sortuko diren beste baliabidek, ez dakit beste postprodukzio bat, beste buelta bat emateko aukera ematea, eta orduan itxarotea gomendatzen diguzu, non dago pelikula?
Beti itxarotea gomendatu. Azken momentura arte, dana perfecto egon arte, gero zuen iritzia, guztiz jasotzeko. Baina, falta zaio guainik pixka bat, eta hor gabiltza lanian atope, eta lortuko ditugu errekursuak, eukitzeko pelikula maitua, eta danok elkarrekin ikusteko. Bueno, hemen edigara ikusten, teaserraren irudi batzuk, zeitxura nik ekainen bidez, Xalba Ramirezen bidez, eta beste bat jenderen bidez jakin dut rodajea ere ze berezi izan zen, eta uste dut ez dela edonolako pelikula. Crowdfunding kanpaina hartan ere, hartu genion pelikula bereziaren traza eta horrexegatik akaso daukagu alako gogoa hau ikusteko. Itzaki izango dugu beraz, ekain albiterekin beste kafe bat hartzeko. Pelikula amaituta dagoenean, akaso estreno erraldoi mundial horietako baten aurrean, baina dana dalakoa guke kafea prestatuko dugu ekain albiterekin hartzeko. Ekain, mila esker, aterrizatzen buka dezazula, iritsiko zarazu maira horrelakoren batean, lagunak horre kanpoan kotxian oraindik zai, eskerrik asko benetan gurera hurbiltzeagatik eta esandakoa hartuko dugu laizter beste kafetxo bat. Eskerrik asko. Eta arratsaldeko 5 pasatxo diren honetan ekain albitea agurtu eta agurtu behar duguna, gure lankide Egoi Belategi, hain zuzen ere, Naiz irratiaren redakziora guazelako azken orduaren bila. Egoi Belategi, arratsaldeon. Arratsaldeon, 5 puntuan, Naiz irratiko boletin informatiboa. Eta arratsaldeko orduanetan behar txibiltzuzak eta eskerrak guztienak eraztik orkestiko Espainiako estatuko orokorrai eta ondorioz onartzea erraztu dute naiz eta koalizio abertzaleak eta Eskerra Republikana kuarten duten dela ezertazio behar. Pedro Sánchezekin adostu kupoa berritzea baino lehenik abein adostuko gaiak aurrera bermeak lortu azaldu du Eltzalen kongresuan Aitor Estebanek. Guk gura genduana da gauzak aldalitz euneko egotea. Eta ikusi dugu azkeneko joera hori aldatzen. Eta urteak amaitzerakoan jakinaratuko dugu. Ondorio honak, emoitza honak, emongo dautzu eguz ejekuzioa dirala. Azkeneko hilabetetako presioa dala eta joera hori guztiz aldatzea lortu egin du. Bestalde, Bilduk azaldu du, estatuko aurrekontu orokorren inguruko negoziazioak areagotu egin direla azken orduetan, beti ere zorroztasunez eta diskrezioz. Argitu duen elkarrizketa horiek osoko zuzenketen tramite parlamentarioa gainditzen saiakera ez ezik, oinarri nahikoak ezartzea ere bideratuta daude. Zentzu horretan Bilduk orain arteko gauza bera defendatu eta defendatzen jarraituko duela azaldu du. Langileriarentzako onuragarriak diren neurri eta proiektuak euskal gizarteak ere babesten dituenak koalizioaren esanetan. Eta berriak baitere Zubietako erraustegiaren inguruan Gipuzkoako hondakinen kontsortzioak Gurasos plataformaren azken salaketa bukatu duelako ziurtatuz ingurumen baldintza guztiak zorrotz betetzen direla Zubietan eta baduela erraustegia automatikoki itzaltzeko gaiden sistema automatiko bat. Gipuzkoako hondakinen kontsortzioak dio errauste plantak ingurumeneko baimen bateratua garrizako baldintza guztiak betetzen dituela, Europako beste planta askotan baino zorrotzagoak direnak eta erraustegiaren labearen elikadura automatikoki eteten duen sistema bat baduela esan bezala. Hala eta guztiz ere ez du argitu instalazioan instalatuta dagoela dioen geldialdi automatikorako sistema horrek atmosferara gai kutsatzaileak isurtzea saiesten ote duen 2008an kontsortzioak berak lakuari automatikoki jarduten duen kontrolik ez zegoela esan ondoren. Arratsaldeko 5:03 minutu errepideak lasai ditugula dio trafiko zuzendaritzak. Besterik ez momentuz arratsaldeko 6 bueltan izango gara informazio gehiagorekin, informazioaren ariaren 3. edizioan. Gero arte. Naiz irratia. Bagoaz aurrera, eskerrik asko Egoi Belategi eta hementxe bestelako gaiak zuekin bigarren kafe hartzen jarraitzeko. Aurreratu dizuegu, ekain albite agurtu eta tarterik iaia gabe Saharar herriaren eta Saharar kanpalekuen inguruan aritu behar genuela. Izan ere, Fisahara jaialdiak
lortzen du, halako esperantza irudi eta energia oso baikor bat transmititzea, lortzen du, batzuekin behintzat lortu zuen, bertara bidaiatutako hainbat artista, izan zinemagile, musikari eta bestelakoek konpromezu bat asumitzea, eta da, etxera bueltan Sahararen egoera, Sahara herriaren errealitatea islatzen eta transmititzen eta haren inguruko borrokan tinko mantentzea. Eta tira, Fisajarak daglako kanpaleku sakon horretan edo kanpalekuaren amaiera luze horretan kokatutako jaialdi izanik ere, errealitatean ez zati bati erreparatzen dio, baina kanpalekuek bere horretan lurralde okupatuek beste batean eta liberatutako lurrek bestean Sahara herriaren gatazka guztia irudikatzen dute, eta guk ikuspegi oso hori ere eman nahi genion, hain maite dugun herri honen gatazka edo egoerari, eta gainera jakitun azken asteetan jasotako berriak ere jarri gintuztela pixka bat alerta, jakitun gerra isil batean dagoela Sahara, hori badakigu, elikagai erreserbak inoizko eskasenak ere badirela, eta horrek ere halako larrialdi humanitario batean ez dakit, baina hortik gertu behintzat kokatzen duela Saharako herria. Bigarren kafea jaio zenean, konfinamenduan, 2020ko apirilaren 20an handik egun gutxitara elkarrizketatu genuen Fatimetu zenan, orduan are gazteagoa zen, baina bazebilen dagoeneko saltxan, handik gutxira Juventud Aktiba Saharaui mugimendua sortu zuten, orduan ere izan genituen gurean hemen bigarren kafean, eta urten ere denboraldi honetan egokitu zaigu, akaso denboraldian zer egokituko zaigu gehiagotan bera gurera gonbidatzea. Fatimetu zenan, arratsalde honetan ongi etorri berriro bigarren kafera. Arratsaldean, eskerrik asko, plazer bat. Konturatu gara bigarren kafearen ardatze moduko bat ere bazarela, lehenengo denboraldi hartan izan zinen, bigarrengoan, hirugarrenean, laugarrengoan, denetan, eta hor badago beste konstante bat, eta da orduan bazinela Sahara herriaren aldeko borrokan, eta jarraitzen duzuela, gero eta antolatuago, eta aipatu dudan egoera global hau pixka bat azaltzen saiatuko gara, baina hor ekimenak antolatzen eta pixkanaka ere bertara behar den laguntza hori helarazteko. Ez dakit egoera zein den laburbildu ote daitekeen, Fati, edo nahiago duzun pixkat elikagaien egoerari erreparatu eta pixkanaka hor eskuartean dituzuen ekimen ezberdinak aztertu, zuk esango diazu, nola dago Sahara herria galdetzea akaso galdera potoloegia da? Bai, nahiko potoloa azkenen gerra baten gaudela jakin behar dugu, eta horren konstiente izan behar dugu, eta gerra isildu bat, emateu, eta pixkat bortitza izaleike ez, nola izaleikein gerra bat isildua eta beste gerra bat gerra bat. Akaso balda gerra bat beste bat baino gehiago. Akaso balda beste errefuxiatu bat beste bat baino errefuxiatuago. Tamalez gaur egun ikuste deu baietz. Gerra batzuk gerra batzuri ahotsi gehiago eta indar gehiago ematez zaiela, eta beste batzuk azturan erortzeko arriskun daudela. Orduan, hoi bai dala gai potolo bat, eta konstante izan bargea, gerra badala, errefuxiatu badala, naizta beltzarana edo hile horikoa izan, begi urdinak edo begi marroidunak. Orduan, pixkat horren aritik, beste behin ere, gogorarazi, Saharar herriak 45 urte baino gehiago daramatzala gerran, eta hain zuzen ere, isilpeko gerra bat jasaten. Gerra horren baitan izan dira, suetenak, borroka armatua gelduago egon diren urteak, eta beste batzuk non borroka armatu horrek aktibidadea berreskuratu duen, eta gatazka militar hori berra horretan izan den, baina oso zaila da ulertzen zergatik Sahara dagoen gerran eta aztu egiten zaigun, edo inorre ez den gehiagi jabetzen, ez? Eta pentsatzen zuek elkartetik ere horren inguruko osnarketak egingo zen dituztela. Neri bururatzen zaizkit, noski, Nazio Batuen erakundeari alako lotxa sortu behar dio Sahara herriarekin azken 45 urteetan egindakoa, batzaiola gehiegi interesatzen. Espainiako hainbat edabidei ere, ez dakit, alderdi sozialista, oraintxe gobernuan edo boterean den alderdiak, baino traizio handiagoa Sahara herriari inork egin ote dion ere, zaila da aztertzen. Baina hala eta guztiz ere, edabideen askatasuna, agenda informatibo propioa izateko gaitasun hori non geratu zaigun, ez? Guztiz, azkenen isildua da blokeo informatibo latz bat daolako, eta horrekin esan,
Mendebaldeko Saharar gatazka beste behin mai gainen jartzen dezuten komunikabidei, eskerrak eman, azkenen etzeatelako gatazka baten berri ematen, aizeate egi baten berri ematen. Isildua dan eta lapurtua nahi duten egi bat. Azkenen ez doaztu behar Saharar gatazka dela gure historiako liburutatik errotik kendudan horri bat, eta ez teguna, ez da klasetan ematen zuk Sahara esan gazte batei eta edo batei eta desertua esango izu. Claro, Sahara desertua dela, baina mendebaldeko Sahara herrialde bada. Nun, bere herritarrak, beraien hizkuntza, beraien kultura, beraien janzkera, beraien ohiturak, beraien bizimodua dakaten, eta 21. menden oidana beraien herrialde propion aurrera eramateagatik torturatuak, bortxatuak, eta humilatuak eta asesinatuak izan da, hori ez doblaztu behar azkenen. Desertoa datorkigu burura, hori izan da, nomadismoan, desertuan barrena aritzea, Saharar herriaren eta Mendebaldeko Sahararen herriaren jardunetako bat, baina ezin ahaztu dezakegu Mendebaldeko Sahara itsasora begira ere badagoela, bertan berde koloreak ere badaudela, eta askotan gatazka ondaz hitz egiterakoan erabat begibistatik galduta daukagun herri bat dagoela, eta askotan aipatu dugu, baina uste dut oraindik ere badagoela jende asko Saharar gatazka zertxo bait kokatzea behar duena, eta kanpalekuak Argelian daude, Tindufen daude, euren herritik urrun, iesean aritu ziren gatazka hasi zen momentu urtan hainbat eta hainbat Saharar, eta errefuxiatuta bizi dira, duela 45 urte, Argeliak utzitako La Hamada izeneko desertuaren desertu idor eta bizi baldintza duin eta seguru batzuk bermatzeko gai ezten lur batean. Eta gero dago lurralde okupatua, Marokoko gobernuak ilegalki okupatzen duen lurra, hau eztabaida ezina da, nazioarteko erabaki eta epai eta ebazpen guztiek diote hori ilegalki dagoela okupatuta, baina inork ez du nahi lege hori betearazi Marokoko herriari. Eta han zuk aipatu dituzu, bortxaketak, humilazioak, erailketak, torturak, gatazkak handirau, kanpalekuetan bizitzea oso gogorra da, baina lurrok territorio okupatuetan bizitzeare, oso gogorra da. Oso. Saharar izan da. Zu pentsa ez, zea Saharauia bizitzea zure herrialden dala Mendebaldeko Sahara, eta Saharaui kultura o identidadeakin erakuste baldin bazea, identifikatze baldin bazea, gaur egun nahi hitz egiten ez duela 50 urte. Gaur egun emakumeon betiko jantzia dela melfa eta gizonezkona darra oi jantzeagatik eta horrekin identifikatzeagatik eta gure bandera altxatzeagatik gaur egun errepikatzen dut, torturatu aztea, eraildua eta bizitzeko eskubideik ez diztu ematen. Orduan, zuk esan ez duna pixkat, konstante izan behar du, Saharar familia bereko kideak banatuta bizi gehala. Errefuxiatun kanpalekuetan eta lotxaren arresiaren beste alden, familiar bereko kideak Marokoko monarkiaren errepresiopean. Gau eta egun. Eta familia horiek banatuta bizi dira eta elkarri ikustea oso gauza komplikatua da. Pentsa, Euskal Herritar izan eta Sahararen aldeko aktivismotik gertu xamar izan da ere, batzueia kostako litzei duke lurralde okupatu eta bidaiatzea, zer esanik ez errefuxiatu kanpalekuetan bizi den jendeari bere etxera itzula izateko. Bueno, hori da urtetako eta hamarkadetako aldarrikapena, etxera itzultzea, kanpalekuak atzean uztea, kanpalekuak jaio ziren, aldi bateko edo provisional behartzuten egoera batean eta denbora ordoa luzeegi. Eta kanpalekuetan nazioarteko babesa jasotzen da, tarteka, baina gizarte zibilaren babesa izaten da askoz gehiago, instituzioen babesa baino. Dudarik gabe. Akaso salbuespen modura esan daiteke Argeliako herrialdeak estatuak ematen diola bestelako babesik eta hortik aurrera ez gehiegi. Akaso Kubak momentu konkretu batzuetan, formakuntzari dagokionez jarraitzen du, ezta? Unibertsitarioki
oso herri formatua da, Saharar herria, eta kanpalekuetan formakuntza maila ikaragarria da, baina hortik aurrera oso instituzio babes gutxi izan da, aldiz gizarte zibilari egokitu zaigu, eta esango nuki hor Espainiar estatua orokorrean Euskal Herria akaso bereziki, izan dela ez kanpalekuetara babes asko biali duen herria, baina batutan babes hori ez da nahikoa, pandemiak ere sortu du horreten bat, sortu ditu zailtasunak fati, eta horrekoan esan da bezala irakurri genuen, jaso nuen nik WhatsAppean bapatean, eta esan, hemen ere bagara, ez? Elikagaiak falta dira, elikagaiak oraintxe erreserbetan inoizko bajoenak dira, eta horrek esan da bezala, ez? Alerta piztu eta pentsatzen dut mugimendura, ekimenetara bultzatzen gaituela datozen aste hilabete hauetan, lehen egoera hori bideratzeko, ez? Guztiz, azkenen pandemia izan da, mundu guztia astindun egoera latza ez, bai osasun aldetik, baina zuk pentsa, hemen, digamos, esaten dana ez, lehenengo mundun astindu baldin bagaitu, hirugarren mundun eta errefuxiatu bezala bizidian hoietaz ze izango da. Pentsa, pandemiak bere gain hartu duen eten guzti hori, mugak itxi direnen eta horrek suposatu duen laguntza, nazioarteko laguntzaren etena eta itxarotea, imaginatu hemen Euskal Herrin zenbat karabana egondian eta estatu mailan zenbat nazioarteko laguntza daramaten karabanak zenbat paralizatu dira, imaginatu laguntza hori, eta ez gai hitzeiten arropa edo eskolako materiala, gai hitzeiten pertsonak bizitzeko behar duena dala elikagaia. Laguntza hoi dana, errefuxiatun gana iritsi beharren, blokeatuta egotea kasi 2 urteetan. Horrek esan nahi du azkenen laguntza humanitarioa eskastu dala kanpalekutan asko, eta ez dute laguntzen, konflikto gehiago baldin badaude. Tamalez, Ukraina bizitzen nahi dan gatazka, bidegabea eta ilegala, azkenen konfliktok gehiago dianen, nazioarteko laguntza ere banatu behar da. Orduan, ez da iristen nahikoa, bizirauteko nahikoa dena. Zezaia edo ze gogorra pentsatzea, lana eginda ere batzutan laguntza hori ez dela iristen. Nonbait geratzen dela, ilegalak behar luketen muga horietan geldiarazita. Baina ala eta guztiz ere pentsatzen dut, eskuartean badituzuela buruan hainbat ekimen bai sendagaiak eta baita elikagaiak bertara helarazteko eta Juventud Aktiba Saharaui aipatu dut lehen, badaude Euskal Herrian hortik haratago beste hainbat elkarte iaia eskualdeka gertatzen direnak eta sortzen direnak eta pentsatzen dut denen artean ere koordinatzen zaretela, atozen data hauetan ez pentsatzen dut dei humanitario hori egiteko, azkenean krisi humanitario baten aurrean gaude eta horri erantzun eman martzaio ez bati. Eta azpimarratu baita ere, Saharar gatazkakin hemen Euskal Herrin nik ez hautzitutenak, Euskal Herrin bizin ezelako eta bakitelako Euskal Herrin, zuk esan dezun bezala, eskualde bakoitzeko ia, elkarte bat sortuta dago, eta elkarte hauek ez dira atzo sortu, urtek eta urtek dara matzate, bilketa hauek iten urtek eta urtek dara matzate, gatazka hau bisibilizatzen, eta hemendik eskerrak eman, eta dei bat egin, behar hauek, badaudela existitzen diala eta dei bat egin nazioarteko laguntza berriz ere martxan jartzeko, ez detela dudatzen eta ez dute dudatzen ari dira lanean, ze ari dira karabanak berriz ere prestatzen, bilketak berriz ere prestatzen, dirua gero janaria eta likagaiak eta beharrak erosteko, eta beraz oso garrantzitsua eta beharrezkoa egiten ari diren lana. Zaila da horrela esatea, Fati, baina kaso momentu honetan eta Marokorekin egoera dena izan da, eta mugetan sortzen ari diren gatazka edo arazo horiek guztiak kontuan izan da, dirua bada erraminta, ez dakit, balekoago bat, efizienteagoa den bat oraintxe, txatzen dut, ez dakit, Argelian elikagaiak erosi eta kanpalekoetara erostea akaso erresagoa dela hemendik karabanak helaraztea baino, ez? Bada oso tresna baliagarri bat. Egia da hemen igual erakunde askok ez dutela dirua biltzen, zuzenen elikagaiak jasotzen dituzte, ez, enpresa desberdinetatik. Eta ulergarria da, eta jendeari elikagaiak eskatzea erresagoa da, diru eskatzea baino. Guztiz. Eta gero ez da pixkat zaila, ez, eta hau da igual barne, Sahararrak eta Saharar gatazka gertutik bizi eta ezagutzen degunak, daukeun barne gatazka, ez, azkenen
ez doaztu behar konfliktoa ez dela konflikto humanitario bat, da konflikto politiko bat, eta behar du erantzun politiko bat eta soluzio politiko bat. Tamalez, edo zorionez, laguntza humanitarioa beharrezkoa da, baina ez da soluzioa. Baina, klaro, zuk pentsatzen duzu, ez egingo dut, laguntza humanitarioik ez jaso, sendagaik ez bidali, elikagaik ez bidali eta horrutzi, eski noiz iritsiko da soluzio, baina era beren aigea laguntza humanitario hori eta Espainiko gobernuak laguntza humanitarioa aprobetxatzen du aitzakia gisa, ez? Errepresentatun kanpalekutan, si laguntza humanitarioa bidaltzen dugu, ez da nahikoa. Ez, Pedro Sánchez, ez da nahikoa laguntza humanitarioa. Behar humanitarioak dauzkagun herri bat gara, eta ukaezina da erreusatun kanpalekutan dauden saharauik bizirauten dutela laguntza humanitarioa esker. Baina eske soluzioa ez da atunezko latak eta arroza bidaltzea. Bai, beharrak daude eta behar dituzte eta jaso behar ditugu eta bidali behar ditugu. Baina soluzioa ez da. Soluzioa da atuna gure kostan arrantzatu alizatea eta ez hainbat herrialdek horri etekin ekonomikoa ateratzea okupazioaren ondorioz. Hori da. Eta hori oso zaila da askotan ulertarazten eta egia da azken urte honetan, Espainiako gobernuaren eta presidentziaren ikuspegia eta posizio ikusita are mingarriagoa dela, egoera nola dagoen eta optimismorako margen gutxi dagoen, gatazka politiko hori konpontzeko ezinbestekoa izango delako hainbat Europar estatuen papera eta tartean Espainiar estatuaren anoski, bera delako kolonoaren edo deskolonizazioaren azken pauso administratibo politikoiek gauzatu beharko lituzken herrialdea. Eske gaur egun jarraitzen dugu, Mendebaldeko Sahara da Afrikako azken kolonia deskolonizatzeke. Espainiar estatuaren azken kolonia. Hoi da. Munduko azken kolonia Afrikan, baino Espainiaren azkena. Da, eske Espainiak gaur egun jarraitzen du izaten Mendebaldeko Sahararen potentzia administradorea. Horrek esan nahi du, uaindik deskolonizazio, eske etzan deskolonizazio prozesu zuzen bat. Ies egin zan. Eta saldu egin gintuzten. Eta, ulertu behar dugu ez, Europa mailan ez, 1884 hasi zan kolonizazio prozesu bat, baina gero modan hasi zan jartzen Europa mailan, Europako potentzik deskolonizatzen hasi bartzutela. Zer gertatzen da, Espainiak Espainia diktadura bat pairatzen aizala, eta Franco hiltzorin zeola postegun, esan zuten, behitu, zoztein behar dugu, Europako beste potentziak deskolonizatzen ari dira behaien koloniak, eta Espainia ez da gutxigo izan behar. Baina deskolonizazio prozesu ilegala, etzan deskolonizazio prozesu bat Madrilgo hitzarmen tripartitoa sinatu zen, eta hitzarmen hori guztiz ilegala da, nun tripartitoa da, Maroko, Mauritania eta Espainia, hau da, 3 estaturen artean, gure herrialdea saldu eta banatu zuten, gaur egun arte. Jarraituko dugu beste uneren batzutan ere gatazkari heltzen, baina tira, eskuartean ere ekimenak badituzela aipatu dugu eta ekimenei heldu behar diegu. Zuk esango didazu, batetik, nik uste janari bilketari dagokionez, akaso hainbeste hots jartzea ez da beharrezkoa, ze elkarte, eskualdekako elkarte horiek guztiek lortzen dute azkenean eskualdeetan bertan euren indarra egitea eta kasu bai jakin badatozen aste hauetan gertatuko direla Euskal Herriko hainbat txokotan entzule horrelako bilketak eta egoera kontatzen ari garen hau izaki eskatuko dizuegu bertan alik eta indartsuen eta eskuzabalen parte hartezazuen. Baina badira beste proiektu batzuk eskuartean elikagaiei dagokienez baino sendagai dagokienak ere bai eta hor erizaintzaren horretan Fati badauzkazu erizainen inguruko lako proiektu bat, erizaintzako proiektuak elikagai bilketak egiteko edo erosketak egiteko alako kontzertu benefikoak eta konta iguzu pixka bat zertan hariko zareten aste hauetan. Azkenen ez dobaztu behar erreusatun kanpalekutan beharrak anitzak diala, ez bakarrik elikagai aldetik, baita ere osasun material eta medikazio aldetik, izan ere iristen dan guztia eta iristen dan oro nazioartetik datorrela, hor ez da enpresarik, ez bada Argelia gainontzeko guztia hemendik iristen dan laguntza da. Orduan, erizaina naizen bezala eta nire erizaintzako kide desberdinakin martxan jarriko deu proiektu bat, existitzen dan proiektu bat, izan ere Gasteizen 2018 beste erizain saharar batek sortutako proiektua da, Gasteizko erizain desberdinekin, eta gure ideia da proiektu hori bera hemen Gipuzkoa mailan martxan jartzea, Enfermeros del Sahara proiektua.
Eta horretarako aipatu bezala, antolatu dituzu edo antolatu bertiozu alako kontzertuak, ekimenak, formakuntzak ere, ze pentsatzen dute erizain horiek hoien artean, badagoela alako formakuntza behar bat, kanpalekuetara joateko, ez dakit oso ondo nola den proiektua Fati, baina kontiguz. Azkenen, intentzioa ez dela hemen kriston bilketa itea, osasun materiala eta medikazioana, eta hoi ez dakitzen bat maletatan edo poltxeatan eramatea, eta Afrikarri ematea. Guazkenen, jutegean area eta medikazio banatuta, bale oso ondo ez, argazki batin, eta bituzte bildu deun. Ja, baina eske ez badeu erakusten, gu osasun profesionalak izan da, bale inbar deula osasun material bilketa bat eta medikazio bilketa bat, baina ze zentzu daka materiala eramatea eta esatea behitu ze ondo hau bildu deu, baina ez baldin baitugu osasun hezkuntza programak iten. Orduan intentzioa baita ere proiektuana, osasun materiala biltzeaz gain, da osasun heziketa programa desberdinak aurrera eramatea. Bai, osasun profesionalai bideratutakoak, hango esan kanpalekutan erizaintza eskola bat badagoela eta erizaintza eskola horrekin eta osasun ministerioarekin oso gertutik eta erdeaz esaten dana kodo lan egingo dugu eta baita ere errefuxiatuei bideratutako osasun hezkuntza programak, adibidez diabetesa, hipertentsioa, emakumeekin sexualidadea, menopausia eta hilerokoa, osasun heziketa hauek eta tailer desberdinen bidez gauzatuko ditugu behaiek osasun ezagutzak izan ditzaten badituztela, baina hori ere prestatzea oso garrantzitsua dela deritzogu. Jendeak lagundu dezake entzuleari eskadi zaioke zerbait, akaso gatazka ezagutze hutsarekin ere ari da egiten entzulea, baina martxan jarriko dituzuen kanpaina horietan elikagaiak, sendagaiak behar dira erizainak proiektuan parte hartu nahi dutenak, ze behar du oraintxe mugimenduak? Azteko, ahotsa ematea Saharar gatazkai, horrek emate utxorra da badala, baina zuk zure sare sozialetan gure gatazkan esaldi bat, argazki bat, irratiko esteka hau igotzeakin eta partekatzeakin eta jendea ezagutarazteakin asko egiten naizea. Eta gero palpablegoa dan laguntza bat, hori esan ez, gela antolatzen ekimen desberdinak, hoien artean kontzertu benefiko bat prestatzen Zumarragako gaztetxen, nun esan ezin, Janire Aranzabe eta Inigo Asension eskutik, kontzertu benefiko bat aurra eramateko asmoa daukeu, eta hortaz aparte, kontu korronte bat sortu dugu, bertara donazioak eta biztun bitartez donazioak jaso ditzakegunak. Eta bertan, Instagramen enfermeros.sahara biatuz gero, hor igotzen joango gara informazio eta ekimen guztiak. Hala, baita ere ikastetxeetan eta ikastoletan hitzaldiak egiten hasiko gara azaroko hilabetean, alde batetik sentsibilizazio hitzaldiak, Saharar gatazkari lekua eta ahotsa emateko, eta baita ere ikastola eta eskoletan material bilketa aurrera eramateko. Aizue, informazio guztia Enfermeros en el Sahara Googleen jarrita segituan topatuko duzu, badago webgune bat, badago Instagram kontu bat, eta bertan topatuko duzu beharrezko informazio hori guztia eta bat egingo duzu egitasmoarekin. Fati zenan, agurtu bartzaitugu, baina uste dut oso berandu baino lehen beste kafe bat hartu beharko dugula, edo akaso te bat hartu beharko du hemen bigarren kafean, dudarik gabe. Baina tea zuk prestatu beharko duzu, gu baino trebetasun gehi izango duzula. Eta jarraituko dugu gertutik ze pausa ematen ari zareten eta kontatuko dizkiguzu. Mila esker beste behin Saharar gatazkari lekua iteagatik eta ahotsa emateagatik benetan, mila esker. Plazer bada, eskerrak zuri, Fati zenan, guk aurrera egin behar dugu, ostirala, azken txampan murgilduko gara, eta azken txampa hontan murgiltzeko laizzer izango dugu gurekin, Maialen Teiabide, eta jazz giroan murgilduko gara, jazz piano giroan Chris Davisen ibilbidea eta lana aztertzeko. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea.
since I was always rather a rebellious student, I decided that instead of playing all of those scales, I would make my own scales. And I would make my own conceptions of the vertical, harmonic, the horizontal, which is the linear. And in doing that, began the pleasure principle. Because if you make your scales based on that which pleases your senses, so that it is not a question from that point of discipline, it becomes perhaps an expression of the joy of living. Because one of the things that the cab driver and I got into the fact that for me music has saved my life. Tira bausi izan daiteke, ostiral bat eta aste bat agurtzeko modu egokia. Onartu behar dut Maialen Tellabide gure kolaboratzaileak esan zidanean aste hontako edukia zein izango zen, jakinarazi zidala, hau kafe zaleentzako kafea izango zela. Kafe para cafeteros esaten den hori, izango zela. Eta entzuten asterako konturatu nintzen zergatik. You get into that and all of a sudden you see it is, you send out perhaps the vibrations of... Baina honek balio du, azaltzeko norbaiti, antxietatea zer dan? zer sentitzen dan, antxietatea daukazunen? Ez, ahots bat, ezakizunan nondik datorren, dena forma eta estrukturari gabeko beste pentsamenduak, Oso ondo Juri. Bai, egia da, Bai, gaur kafe hartu duzu orduan. Ez? Ez, nola kafe zarentzako kafea zen. Ez, horregatik ez zait gustatzen. Bueno, esan dezagun jazz mota kuriosoa dela hau, eta baduela, bueno, akaso klasifikatzeko, kokatzeko ere erresegia ez den jazzetik. Bueno, arratsaldeon Maialen Tellabide. Arratsaldeon, bai, arratsaldeon. Lan hau, entzun dugun lan hau, Chris Davisena da. Pianista, kompositoria, 1980an jaiotakoa, Vancouverren, Kanadakoa da. Gaztea beraz, orain arte landu ditugunekin alderatuta, xente gazteua. Bueno, Zoe Rahman ez da askoz ez arro, baina, bueno, 10 bat urte gazteo dolako zerbait. Eta, bai, jazza dela esan daiteke, baina egia da, jazz elementuak ateratzea ere ez da lain erresa. Nik geixo ikusten dut musika kontemporaneoan barruan. Klasikoan ebai, musika kontemporaneoa da aparte di joan zerbait nire iritzi zen. Musika klasikoan barruan, sarri sartzen da kontemporaneoa. Garaikidea, bai, musika garaikidea. Baina musika garaikidea hain da abstraktua da, hain da zaila definitzeko eta hain da desberdina gainera garaikideen barruan, ze klasifikazio dauka, pues ez dakit. Eta zentzu batzutan ere jazzetik ere gehiago izango luke. Hau da, garaikidearen partituratzuk ikusterakoan badaude hori instrumentistaren interpretazio librean uzten diren grafiko moduko batzuk. Nik ikusitxut hor partitura batzuk, 5 pentagramakin piano bat entzat, azetuzunik ez azkat 5 esku. Baina, adibidez, oso neurtuta daoz, gezurra maten duen arren oso neurtuta daoz, da askotan ez diara hiltzen igual, irudi tradizionalak edo nomenklatura tradizionalak askotan segundu bitxartez dijoaz da. Esto tiene que sonar, honek sonatu berdu, helikoptero batek bezela, eta nek zena ez bitia, ez da... Bueno, hori da, baina hori ez dago... Asko guztau besatzu hor barruan. Hori bai dago pixet instrumentistaren esku, ez? Helikopteroaren soinua nola egingo duzun, eta... Jazzian, ez da, bintzat nik ezautzen duten jazzian, hainbeste olakoik ez da. Ez. Bai, baina tarte bat, ez dakit partituratik kanpo edo geratzen dena horregatik nio, baina bai, ez da gauza. Improvisazio aldetik agian bai. Eta Chris Davisek agian daukana da, hori, improvisazioko zati hori. Baina gero sonoritate aldetik egia da urruti dagoela. Ordia, naiz da urruti dagoen, oso famatu hain da bat, ez ere estatu batuetan azkeneko urtetan, ze bere lan gehiena Nueva Yorken garatu du, naiz eta kanadien zadan. 23 proiektu propio kaleratu ditu honezkero, 42 urte dauzka, ez? Bai, 80an jaiotakoa baldin bada. 42 urtekin ja 23 proiektu atea ditu, eta beste hainbestetan parte hartu. Bere diskaetxea ere badauka, Pyroclastic Records deitzen dana. Eta badaude, hainbat sari irabazi ditut, hainbat hori ez dakitxe,
oso garrantzitsuak diazenak bertan estatu batuen, baina bada pare bat oso garrantzitsuak, diala Doris Duke Award, Impact Award sarixak, bai 2015 eta 2021an irabazitxakuak, da azkeneko hau Diatom Ribbons diskuari esker. Baitxa, 2020 eta 2021 bitxarti, bi urte horietan, pandemiak urtia da urrengua, Just Journalist Association elkartiak, estatu batutako Just Journalist Association elkartiak, momentuko jazz pianista honena izendatuzun, beste askorekin lehiatuz, etze honor edonor aukeratzeko, da bera aukeratu dute. Orduan, naiz da igual gure belarri zentzat nahiko arrotzadan eta nahiko gogorra dan bere musika, hauka zerbait, eta adituek desan dezagun nolabait, txalotzen duten sormen bada. Hori da, bai. Bueno. Bere azken lan entzuten ari gara. Bai, Diatom Ribbons deitzen dana. A ber, disko hau kontzeptuala da. Oso zaila esplikatzeko. Nik uste behin esplikatuta ulertuko deula, baina klaro, esan bezala kontzeptuala da. Adibidez, azkeneko Motomami Rosalian diskoa bezala, ez dala inbeste kontzeptuala, baina adibidez aurrekoa bai, el mal querer. Esan azkarta bost aldiz. Eta Rosalia agertuko da hemen. Hori da. Guau, guapísimo. Tengo. Bai. Bueno, diskoa hori, esan bezala kontzeptuala da. Orduan, naiz da igual, gero zuk ez desun hori entzuten. Gutxienez, Davisen asmoa hori isladatzia da. Diatom Ribbons, esan nahi du, diatomeen lazoak. Zer dia diatomeak? Diatomeak dia zelula batzuk, dia alga unizelular batzuk, ozeanuan bizi diazenak, eta batzen dira plaktona bezala, plaktonan antzekoa. Da pilatzen dira pila bat, eta itxasua gainetik ikusizkero koloretako laso batzuk ateratzen dira. Isladakin. Ordia, gero alga bakoitza mikroskopikoki analizatuz gero, oso estruktura komplexua da kan zelula bada, oso koloretsua da, oso hori, geometrikoki oso aberatsa, oso komplexua. Orduan, berak bere musikakin nahi duna da, hori, kontzeptu hori, alegia, urrutitik zerbait simplea ematen duena, baina gertutik komplexua dena, aztertuz gero komplexua dena, disko baten isladatu da diskora bidali. Gauzat esango dizuete, inork bilatzen badu Googleen diatomoa, bi gauza gerta daitezke. Komplexutasun hori ikustea. Diatomea, barkatu. Diatomea. Baina tripofobikoak balimazarete. Hori da, bai, zulotxe pila bat, eta... Notek gure iria. Eta elkarbanatu nahi nuen zuekin stream jarden, streamina, baina pentsatu dut, akaso baten bati etzaiola gustatuko irudi hori ikustea. Ez da, nik gustatu zitatzen, oso kuriosua da, baina bueno. Baina hori, disko kontzeptuala da, eta hori isladatzen saiatzen da. Alegia, urrutitik irudi simple bat ematen duna, gertutik zerbait komplexua bilakatu da. Eta, bueno, okurritxu zaitola kuriositate bezala, diskoko abestizen izenburuak zerrendatzea da, itzultzen jutia, ze benetan, benetan rarua da. Hori, Diatom Ribbons, diatomeen lazoak, The Very Thing, gauza konkretuena, hola, más o menos itzulita. Rhythms, errizomak. Diala hori, sustraiak, lurraspiko sustraiak, dari dana. Corncrake, dela Galeper errea. Olo! Bai. Stone's Throw, hau egizan ez dakizela itzuli. Stone's Throw. Arribota. Olako zerbait. Arrien jaurtiketa. Sympodial Sunflower, ekilore sympodiala. Wow. Certain Cells, zelula batzuk, eta hau da nik isen flipatzen ditena, Golgi Complex, Golgiren aparatua. Dela zelula eukariotetako organulu bat. Barkatu, Maialen Tellabide pasada. Pianista aditu izatetik, kimiketan aditu izatera. Ez que, bakizu gertatzen Golgiren aparatuakin. Oso oroitzapen politak ekartzen dizkitela. Idoia izan zen ere biologiako irakasia DBH-en. Eta Golgiren aparatuakin da, errentikulu endoplasmatikoarekin ordu asko pasagen. Wow. Eta orduan, Golgiren aparatua ikusi nuen danik, broma, ez da posible bat, ematek horria besti bat itia.
Eta azkenekoa reflexioak. Baina bai, eta hori zelula eukariotetako aparatu bat. Orduan, ikuste zuen bezala, dia orokorrian gauza txikiak, edo oso gauza espezifikoak, osea, Golgiren aparatu baino espezifikoago ezin da izan. Ez dakit, enzima bati abesti bat dedikatzea bezalakoa da, uste hori izango zela urrengo maila. Baina ikus dezazuen zelako kontzeptuala dan, eta... Esan zuen, honi buruzko abesti bat ingo dut, seguro jende pila bat identifikatuta sentituko ala nire musikakin. Golgiren aparatuakin. Egia da, inoiz norbait balima dator Golgiren aparatuari buruz azalpenak emate edo biologia giroan gu gogoratuko gara bat disko hau hemen dagoela, eta hau jarriko dugu. Irratian nola ibiltzen gara. Ze musika jarriko diogu honi, eta... Begira, mentxe. Inork, kontua da hori oso espezifikoa da. Neurri batzutaraino, pixkat absurdua dena eta dana, horrelako zerbait ez, baina egia da gero entzuterakoan, adibidez, Galeperrari dedikatuta da ona, entzun daiteke Galeperra, nun baita entzun daiteke. Baina ez pentsa ere oso nabaria danik. Baina bueno, horixe, oso disko rarua da, oso disko ona baita ere, hori bai. Nola da open mind batekin jumertzea. Burua pentsakera zabalik. Pentsakera ireki batekin, ze entzungo desuna ez da normala, ez da erresidentifikagarria, ez da abesteko, ez da dantzatzeko, ez da ez dare erlaxatzeko, goiurik esan bezala antxetiata eta dana eman aldizu momenturen baten, baina da... Bakizu museora jute zanean da kuadro raro batzuk daudela, da zaitxik da hau artea, ez? Edo zaitxik da hau hain kuadro garrantzitsua baldin bada karratu gorri bat fondo urdin baten gainean, edo lako zerbait. Baten batek hor artea ikusten du, baten batek hor balore kulturala dakala erabakitzen du, eta nik diskoni ez diot, noski, kenduko. Badaukata da argi eta garbi dago badaukala, baina egia da, publiko arruntantzat edo publiko masibuantzat, benetan zaila da lago entzutia. Eta gero badaude sartu aterak, ez? Badaude momentu batzuk, nun jazz, klasikoa ez esango, jazz entzun arrasagotik momentu batzutan murgiltzen den diskoa, gaur goizan entzun dutola goiti bera askar batean gutxuera bera. Baina beste bapatean plama, atera zaitu, askoz espazio experimentalago, auskorre, auskaietara, eta hor bapatean pake hori hautsi eta... Regatatzen da, mero guztixan. Bai. Eta batzutan ematen du hori, hartu dula ritmo bat, hartu dula bide bat, eta espero ez desun momentuan, a tomar por saco da beste zerbaiten sartu gera. Eta nik uste hor badakala balorea, hor daka nasketa, hor daka abilezia, komposizio aldetik, zegero hasieratik bukarara entzuten dituzun piezak oso koherenteak dira, osea, zentzua daukate entzuten dezun hortan, ez du ematen hain aleatorioa danik, baina egia da soinu konplexuak diala. Aurreko aztietan entzun degunakin konparatuta, soinu konplexuak dira. Nik nere tefean, Sinpodial Sunflower tema landu nun, oso, igual nik uste gai politena diskotik, oso berezia, oso delikatua, eta egia esan, egitura oso arraroakin. Zehazteko, naiz da orain ez dan entzuten, duo bat da. Piano eta bateria. Eta hori oso arraroa da jazian, oso arraroa. Bi piano bai, piano eta basua bai. Bateria jola Terry Lane Carrington da? Bai. Eta kredituak ondo agertuta gainera plataforma digitaletan kantu bakoitzean nor dagoen bere ondoan. Claro. Eskotan faltan botatzen den informazioa. Bai, egia esan, Chris Davisen diskotan nabaritu dut oso kolaboratzailea dela beste artista askokin, da bilatzen dula inspirazioa beste artista askotan, gaina disiplina ezberdinetakoak, eta nik uste hori bere alde dijoala, Ez da bera eta bere gaitasunetan mugatzen, baizik eta bestien aberastasunakin elikatzen da. Eta nik uste hori bere lanentzako oso alde hona dela eta balorea gehitzen diola.
ekilore sinpodial hau, nahiz da orain introan ez dugun asko nabaritzen, ze oso intro luzea dauka besti honek, esan daiteke dagoela inspiratuta bi piezatan, Duke Ellingtonen Florette Africaine, ez teik nola esaten da, baina frantzetxo dagoelako, eta Carla Bleyren tangotan. Ze abesti honek daka oso kuriosua erritmoa. Ematen du edo bolero bat, ematen du zerbait hori musika latinoa dela, baina ez. Dauka, puntua egia da, nintzen konturatu esan dezun arte. Horail begira, entzun dezagun. Bai, oso bolerotik, ez? Bai, hori da, bolerotik gertu dagoela moten du. Incluso progresio harmonikoak Bésame muchoren girora ematen zuen? Ni de coña, Iñigo. Bai. Gainetik kantaziteken Bésame mucho. Bueno, gaizki, baina bai. Joder, etorri anteia bide. Esan ez ditut pikafer. Nik hor laugarren aramango deta honeko, baina... Bai, bueno. Zentzuten berriz? Barkatuko jazu, nik garbi ikusten dut, gainetik kolatu daitekela Bésame muchoren melodia eta eder gainera. Fiturin bat, ez? Bai. Bueno, nik ez dut ikusten, eta ez dut entzuten. Ados. Abesti honetan nola ipagarri xena, da alde batetik eskerreko eskuak egiten duen patroi erritmikoa, beti berdin mantentzen dela, naiz eta notaz aldatzen jun, beti erritmo berdina damaki, eta Terry Lyne Carringtonek baterixan oso ondo laguntzen du mazekin, ez ditula makillak eramaten baizik eta mazak, soinua asko goxotzeko, eta eskubian ordia melodia oso sinplia da. Dia dana beltzak eta txuriak, ez da bateria azeleratua, demora guztian hori, digamos, intentzio berdina mantentzen dela, eta hori da, digamos, kanpotik ikusi dezakeguna, kanpotik entzun dezakeguna, horrela, irudia handiena, baina behin murgilduzkero, eta analizatzen hasizkero, hor ja burua galdu daiteke eta egia da, nik konklusio batera iritsi nintzen harmoniakin egiten duena, baina honetan harmonia komplexua da, ez du, osea, aurrekotan egon ginen komentatzen frikismoan oraino igo daiteken, da hemen dago muga argita garbi. Osea, kasu honetan, bai, oso terreno, ez dakit, pantanoso, baina bai, harmonialetik benetan abretxa da komplexua, eta hori da entzun daitekena gainera, osea, ez dia, nahiz eta melodia erresa abestu daiteken, egia da ez dezula esaten abesti alai bat da, abesti tristea da, ez bata ez bestea. Da zerbait misteriosoa. Eta misterioa ematen dute eskala konkretu batzuek, eta eskala horiek oso zaldiak dira esplikatzeko, orduan ez gehor sartuko. Eskala simetrikoa, eskala mixolidio... beste menor harmonikotik eratorritako eskalak, oso zaila. Baina bai, nik gogoratzen detena da, hau jotziakin, Pablokin jonun, Pablo López Barriosekin jonun, nire laguna, bateria, eta lortu genuen horrelako kimika bat eta atmosfera bat sortzia. Hau da, besti honen helburua eskenean da, atmosfera bat sortzia bi instrumentukin. Eta gainera, oso delikatua, osea, naizta isiltasun handia berda hau jotzeko publikoan aldetik. Ze edozein momentutan, ez dakit, karameluan plastikitua, mobil batek, WhatsAppa sartu zaiola edo, ja, izorratu da. Orduan, bai, pieza berezisa da alde hortatik eta jotzeko gizesan gustagarrisa, Osea, oso divertigarrisa jotzeko, ze bilatzen zaude baterian erantzuna, bilatzen zaude bestian erreakzioa, eta Pablo baitaren nere bila zebilen, eta hori da, hemen politena, da baita ere diskontan entzun daiteken azelako komunikazioa da pianistan da baterian artean. Nola elkarri laguntzen dian da nola erantzuten dian. Osea, ez dijoaz bakoitza beraldetik, baizik eta batea dijoaz, gauza bat iteko. Da hori oso guaia da, egisa esan. Eta improvisazio aldetik, egian hor dago iazaren puntua, egian, baina hau izan ziteken beste edo zer. Osea, beste nola klasifikatu liteke egisa esan. Ia da, badagoela momentu bat, harmoniak konplexutasun batzuk hartzen dituen puntuan, eta ez palin bada klasikoa, baina, ez, kokatzen
dela kokatzen duzuela. Jasaren zabaltasun horretan, ez? Bai, eske kontua da hori, azkenian eremuak hain zabalegiak dira, eta generoak hain zabalak dira, eske askotan ere ez dauka zentzua dana etiketatu behar hori, pues dana, eta jazta, eta ez dakit, pues... Jazta da, baita ez, klasikoa da, baita ez, garaikidea da, fijo, hori fijo, baina garaikidean barruan zer da, pues euskalo, ez da, nire ez naiz hain aditua. Eta kaso garaikidean dabilen norbaitentzako, edo garaikide, ez dakit, ohikoena, zer da, garaikide ohikoa ere komplexua da, baina musika garaikideen giroan dabilen norbaitentzako hau ez da garaikidea, eta oso jaseroa izango da. Hori da, eske horreitik oso eremu handiak dira eta oso ambiguak eta ez daudenak hain definituta, orduan eske ez du pena merezi ere sailkatzen saiatziak. Entzun, erabaki gustatzen zaizun edo ez, eta jazta. Osea, gauza batzuk ez dira inkomplexuak. Osea, ez da dana jazza ere ez dezu epaitu behar jazzan kriterioan barruan, baizik eta zuk dazkasun kriterioan barruan entzule bezala, gustatzen zait, ez zait gustatzen. Nik nahet, dantzatzeko musika, honekin dantzatu ezaket, ez. Ba, ez zait gustatzen. Jazz, osea, musika hori txarra da, ez zait gustatzen, da, jazta. Orduan ba, bueno. Aizu, minutuek aurrera doaz eta denbora eman diezagun. Chris Davisekin diskonetan, jende asko gartzen du parte, lehen Terry Lyne Carrington aipatu dugu, beste bi emakume ere badira. Bai, daude 3 emakume hemen, que pasada. Terry Lyne Carrington, Esperanza Spalding, eta Val Genti. Eta... Bakoitzaren zatitxo batekin pixkata zortuko du. Bai, mesedez. Esaterako hasiko gea Carringtonetik. Over what wants to crumble you down. Bueno, hemen bi daude. Sicken you. I call for you cultivation of strength to heal and enhance in the non-cheering. Ikusten duzuen bezala Carrington, naiz da ja 60 urtetatik gertu egon, nahi duna jotzen du. Eta oso estilo modernuan, gaur egun jazzian, orain etortze zaizkit beti bezala, Domi eta JD, aztu zaizkit izenak, daude bi mutiko frantzesak, oain bertan daudela oso modan jazz munduan da, oso estilo antzekoa da maki bateriak dira, bi umemoko, ez dakit azkaten 17 urte dolako zerbait. Eta soinu moderno hau da makite. Domi eta JD Beck. Hori da, Domi eta JD Beck. Bateria soinu oso antzekoa da makite, oso modernua da hau. Eta Carrington esan daiteke dela, ez dakit nik uste bateria gaztientzako eredu bat dudikpe. Osea, omakumonek danekin jodu. Danekin. Dizzy Gillespirekin jodu. Dizzy Gillespie aspaldiltzala, Dizzy Gillespirekin jodu. Herbie Hancocken bateria izan da 10 urtez, turretan. Hancock bizi dago? Bai, ez da. Eta inbeste Donostian eta Euskal Herritik eta joduela, baina urte batzuk bai, eta... Pues oin dela inbeste... Ez zan aurrek urtean emenean, ala? Ez dakit, igual ez, oin dela... Pixka bat atzerago esango nuke. Bai, ez dakit. 4-5 urte jazaldian mintzate egontzela, baina akaso... Nik Donostin ikusi nun oin dela gitxi, kursalian. Baina pandemia horretik izango zen. Bai. Hori da, 4-5 urte esango nuke nik. Bai, izan diteke, bai. Orduzik akaso egon da Euskal Herrian, ez da 82 urte ditu. Bai, gaztia ez da. Baina, bueno, bai, 10 urte ez da Hancocken taldian, sari pila bat irabazitzu, 3 Grammy ditu, da... Ez da gitz, oin bertan da honetik onenetakoa, eta hori Hancocken nivelian da ona, edo jazzaldian, hori, leyenda biba esaten dana, ez? Eta oso jotzeko modu bizia daka, nahi asko gustatzen zaite gisa zan, ekizton energia ona daka. Urrengo, Esperanza Spalding, ez dunak ezagutzen, oso gaizki ezagutu behar dezu, Esperanza Spalding. Ota 17 urte ditu emakume honek. Dana indu. Eta dana irabazi duia. Ota 17 urtekin. Osea, 20 urtekin Berkeleyko irakasle izendatu zuten. 20 urtekin jende abil borrokanea inoiz lortzen duen Berkeleyra iristea ikastera. Edo karreran sartzen da. Claro, ikaslak zarragoak. Claro, emakume hau jeinu bada, ez da besteik, da pertsona bat oso
Osea, gaitasun altutakoa, argita garbi, izugarri ondo afinatzen duena, izugarri ondo jotzen duena, izugarrizko abilezia daukana bai konposatzeko da bai jotzeko, osea da pak osoa, da pak osoa. Eta gainera kriston pelazua daka. Gainera kriston pelazua dauka. Gainera. Eguneko datua. Datua. Bai, gainera, osea, dana daka emakume honek. Eta baitxa oso experimentala, osea, ikusten da emakume hau bestien aurretik dijoala, bai, musika aldetik eta etorkizunera begira dagola beti bere proiektu pertsonaletan eta hori asko entzuten da. Eta guk landu ditugu kontserbatorioan bere arreglo batzuk, da letxe ez dira bat ere errexak, oso sofistikatuak dira, da hor da bezlari zentzako esperantza espaldin beti da erronka bat, emakume honek nola nahi duna abestu dezaken, eta dana afinatzen dun, bezlari zentzat oso erronka ondixa da. Bai, pasada bat, esperantza espaldin. Ez dunak ezautzen, osea, delito bat, Donostira hona etorri da. Bai, esan genezake, ziurrenik zurekin ostiraretan egiten ditugun tarte hauetako lehen izen hauen guztien artean askoz ezagunagoa den artista bat, nahiko mainstreama edo izan daitekena. Bai. Edo behintzat mainstreamagoa, ez da egit mainstream, baina. Pasada bat, zin. Bai, ezaguna oso eta. Bueno, eta hirugarren emakume bat bada, hortxe Chris Davisekin disko honetan. Emakume oso berezia da. Oso. Gainera, bakarra izangoa bera bezalakoa ez detuzte geixo da osenik. Val Genti DJ-a da, batez ere. Bueno, ez dakit turntables, inglesez DJ bezala itzultzen dan, baina bueno, bakzio, wiki hauekin ibiltzen da ze hauekin. Igual sound systemetik gertuko da hori ez? Bai, hori izango da, ez dakit. Bueno, turntables erabiltzen ditu. Esan, euskal musika gintzan ere, efektu horietan dabilen, da viniloarekin lanean dabilen jende horri, sound sistema egitzen ditzen zaio gehiago DJ-a baino. Vale, pues sound sistema orduan. Ez que ez nekin zela itzuli. Irukoa botatzen ari naiz, ez? Vale, bueno, Leno, a ver si hace txof. Besame muchokin bezala. Osea, tripleak botatzen hemen. Bueno, perkusionista da baita, komposatzailea, baina musika elektronikoaren komposatzailea. Eta haitiarra da. Eta budu erlijioan edo budu kulturan ezitakoa. Oso musikari berezia da, ze berak batzen ditu mundu elektronikoa, mundu esoterikoakin. Eta bere filosofia da, horrela pixkat gainetik esplikatuta eta segurazki hankasartzen, barruko, subkonstienteko musika inspirazioa nola kaleratu erakusten du Berkeleyen, digamos. Eta bere lana da, hori ikasliei hori ateratzen laguntzia, ritualen bidez, eta gauza esoterikoen bidez. Eta berak esaten du, bere generoa dela afroelektronika. Ez que oso rarua da, oso berezia da, oso bakarra, ez da geixo. Osea, oso jende gutxi ezautzen den dikola arte munduan, eta jazz munduan budua dena, emakumia dena, beltza, hilerra, paua, buruz horiek dabil, eta olako proiektutan parte hartzen. Osea, benetan berezia da emakume hau, nik animatzen zaituzte, entzutera bat ezen musika elektronikoa gustatzen bali zaizue, hori bai, ez da musika elektronikoa diskoteka rolua, da beste zerbait. Beste zerbait. Baba Dariola esan du beste zerbait. Beste zerbait, osea, ez da arrunta, hor utzi dezagun, ez da arrunta. Eta orduan hori, eske, ja bakarkan ikusita zeinekin kolaboratzen duen Chris Davisek, eske, ja ulertu daiteke disko hau zaitik dan ona, zaitik dan berezia, zaitik dan hain rarua. Eta nik uste hor dakala baloria. Eske horretxik da ona. Chris Davisen Diatom Ribbons aletu, aztertu eta zehaztasunetatik azaldu digu Maialen Tellabidek, baina guk agur esan behar diogu eta, torren ostiralean ikusiko dugu. Hain kafezaleentzako kafea edo hain kafezale ez direnentzako kafea ere. Kafesnia. Eta azukreakin. Bai. Vale, ados. Maialen Tellabide mila esker eta asteburu ona pasa. Goiuri ez eizarandia da, asteren erarte.
Mantalak etxera. Mantalak etxera. Eta zuri entzuler, eta zer baduzue, astelenean hementsi izango gara arratsaldeko 4:00 astelenarekin edo gabe hori denborak soilik erakutsiko du, baina aposto egin behar baduzue, astelen asko izango dugula esango nukenik. Izan ondo, aio. For me, music has saved my life. Saved my life. So that you never play it the same way twice. Keep Calm and Bigarren Kafea.